Egunon eta ongi etorriak EH Bilduk antolatutako feminismotik bizitzak erdigunera jardunaldi hauen bigarren egun honetara. Atzo aditu ezberdinak entzuteko aukera izan genuen burutu ziren lau panel ezberdinetan eta gaur bosgarren panelean murgilduko gara Euskal Zaintza Sistema elkarrekin pentsatuz. Argi dago datozen urteetan zaintzen aferari erantzun bat ematea erronka handienetariko bat izango dela, erantzun hori Euskal Herritik eta feminismotik izan beharko duela, eta horretarako bildu gara gaur hemen, horren gainean eztabaidatzeko. Panel honetan Euskal Herrian dugun lurraldetasun eta konplexotasunera edo hurbildu denestasunera hurbilduko gara ikuspegi instituzional eta sindikal batetik. Horretarako realitate hori oso hurbiletik ezagutzen duten lau lagun ditugu gurekin. Patri egunon, Patri Perales Hurtado, Patri gizarte langilea da eta irakaslea. Naiz eta gaur egun azken boladan buru belarri dabilen EH Bilduko parlamentari gisa. Eta Nafarroako zaintza sistema hitz egingo dugu. Zurea da hitza, Patri. Bueno, egunon guztioi, eta, bueno, asteko eskerrak eman nahi ditut, jardunaldi hauek antolatzeagatik, eta niretzat, bueno, pues, ore bat da hemen egotea, ez? Jarriko dugu aurkezpen bat, eta, bueno, saiatuko naiz pizkat Nafarroako egoeraren azterketa edo radiografia bat egitea, ez? Zaila bada ere, pues, denbora laburro honetan egitea, bueno, pues, behintzat izan dezazuen erradiografia bat, ez? Nik uste dut hasteko aipatu behar da zein den gure errealitatea eta nondik gatozen, ez? Oso importantea izan da. Eta hortarako nik uste iraganari erreparatzea importantea da, ez? Zergatik, bueno, pues, jakin behar dut zein izan den eskuinak utzitako errealitatea, ez? Eta, bueno, dakizuen bezala, 2015 arte UPN egon zen gobernatzen Nafarroan, eta, bueno, atzo asko aipatu zen, ez? Ongizate sistemaren desaikitzerako helburuak daudela, eta egia esan da, bueno, pues, UPN eta neoliberalismoaren helburu politikoa berdina izan da, eta hori pairatu izan dugunen Nafarroan, eta errealitate bat izan genuen, ez? Horretan, ikusi aldu zuen bezala, bueno, pues, hainbat gako azpimarratu nahi ditut, nola ez kudeak eta pribatuaren edapena erraztu zen, eta bueno, sistema publiko ahultzeko saiakerak eta prozedurak martxan jarri ziren, ez? Eta hortarako ere, sektore feminizatuak prekarizatzen jarraitzen zuten, eta hortan, pues, pliegon bitartez eta kontratazioen bitartez, bueno, pues, lan baldintza hauek, bueno, pues, okertzera joan ziren, ez. Beste aldetik, beraiek ere, eta neoliberalismoaren helburu bat da, ez, ikustea, bueno, pues, zaintzarako zerbitzuak arlo pribatura eramaten badira, bueno, pues, hortik ere, negozia egiteko aukera badute, ez. Eta, beste alde, nik uste mahai gainean jarri behar dugu zein den hauek ematen duten erantzun politikoa edo zeintzuk diren politika publikoak, eta esan behar da, bueno, pues, ematen ari zen politika edo erantzuna, ez, pues, erantzun oso partzialak eta ikuspegi oso urria, ez, eta bada bereziki asistentziala, ez. Ez zen bermatzen inolako erantzune integralik, soilik ongizate fisikoan oinarritzen den eredua sustatzen zutela, ez? Eta, bueno, hortarako edo pribatuetara pasatzeko hainbat zerbitzu, bueno, pues, beraiendako oso interesa zegoen eskutatzeko benetako errealitatea zen horrek, ez? Lagunduko du gaur egungo sistema ekonomikoa bizirik mantentzea, ez? Beraiek badakite orain porrote egin duela, baina hala ere badituztela hainbat estrategia prozesu horrekin jarraitzeko, ez? Jarraituko dugu bigarren zera irudiarekin, ez dakit orain. Vale.
Bueno, hau da bazen importantea jakiteko, ez, nondik gatozen ezan dudan bezala, eta, bueno, dakizuen bezala, bueno, pues 2015ean Nafarroko gobernuaren aldaketa burutu zen, eta horretan, bueno, pues EH Bilduk parte hartu zuen, eta, bueno, bai azpimarratu behar dut puntu horretan lortu zen, bueno, helburu nagusi bat, eta izan zen sistema publikoak indartzea, eta eskuinak garatutako murrizketak iraultzea, ez? Ta horretan, bueno, pues hasi zen beste norabide bat, ez? Ta nik uste, bueno, pues balorean jarri behar dela, ez? Momentu horretan lehenengo pauzua izan zen zerbitzu batzuen publifikatu, pues ospitaleko sukaldeak esate baterako, adingabeko aurrei eskaintzen zaien zerbitzua, lan hitzarmenak hobetu eta bar, ez? Gero beste alde ikusten duzuen bezala eskubide sozialerako aurrekontuaren igoera nabarmena izan zen, igo zen 142% inguru eta gero, bueno, gizarte zerbitzuen zorroaren moldaketan ere kriston hobekuntzak egon ziren eta nik uste mai gainean jarri behar direla, ez? Bueno, ba, ikusten den bezala, 12 prestazio bermatuak eta 9 bermatu gabekoak, ez? Pues mendekotasunaren alorrean, genero indarkeriaren biktimaren dako alorrean, adingabeak babesteko esparruetan ere bai, eta, bueno, pues gero eragilei, bueno, zuzendutako diru laguntzak nabarmenki igo ziren, ez? Ta beste kontu bat aipatzeko, nik bueno, azpimarratu nahi dut errealitate sozialaren behatokia, ez? Tresna hau sortu zen, egia esan da, orain ematen ari zaion erabilera ez dela oso oso emankorra eta horretan bai indartu beharko genuke hainbat estrategia, baina bai esan behar da nik uste momentu ero, ez? Sistema publikoetan eta politika publikoak bueno, hobetzeko eta aldaketak egiteko etengabeko hausnarketak eta analisiak egin behar dira. Oso ondo esagutu beharko dugu zein den benetako errealitate horri erantzun ahal izateko. Eta niretzat da, bueno, tresna importantea da eta bueno, ni oso tematiki naiz kontu honekin, baina iruditzen zait hori, ebaluaketak ezinbestekoak izan behar dira norabidea markatu ahal izateko, ez? Eta, bueno, hemen ikusten duzuen bezala, agertzen da pizkat bilakara, ez? Bueno, pues urteetan zehar egindakoa eta bueno, ikusten da, ez? Datuak ditugu 2019 arte, baina hor ikusten da bilakaera gure kasuan, ez? Nafarroan hobekuntzak, ez, egon dira urte hauetan. Horretan ere, nik esan behar dut, autokritikoak izan behar garela, eta momentuz ez gara kapazak behar guztiei bueno, pues erantzuteko, eta nik uste horretan egin behar dugula gure hausnarketa, ez. Eta, bueno, aurrekoan ikusi duzuen bezala, batzen ito bat, eta aipatu beharrekoa, eta izan zen aurreko legealdian, bueno, berdintasuna lortzeko foru legea onartu zen justo legealdi bukaeran, eta, bueno, orain momentu honetan egin behar dena da, pues, garatzea, ez? Zer gertatzen ari den? Ba, bueno, geratu da arlo teorikoan, atzo adibidez Karolek esan zuen bezala, hainbat administrazioetan legea ja badugu ja egina eta badirudi dena lortu dugula, baina gero ikusten dugun bueno, pues errealitatea ez dela hola, ez, arlo teorikoan geratzen da, baina hitz politetatik praktikara pasatzeko kriston zaitasunak, ez, ditugula. Txibite adibidez bueno, sartu zenean edo osatu zuenean gobernua, bai, berak planteatu zuen politika feministak lehenengo postuetan egon behar zirela, lehentasuna zela gobernu honetarako, baina ikusten dugu lege hau momentuz garatu gabe dagoela, pentsaezina da, ez? Beste legeekin gertatzen dena ez legeak ez betetzea, ba, esate baterako lege honekin ohikoa da ez betetzea, ez da betetzen ari inolaz ere, eta ikusten da asmo gutxi dagola egiteko. Momentu horretan balorazio oso ona egin zen, zen planteatu zen bueno, nahiko lege aurreko jazela, baina badakigu martxan jartzeko prozesu eraldatzaileak egin behar direla. Eta kasu honetan
bueno, ez dira garatzen ari, ez? Ikusten duzuen bezala, hor zaintzen arloan pausoak emateko gako nagusiak agertzen direla, agertzen da bizitzaren jasangarritasuna, lan produktiboaren kontzeptua eta zertan hobetu behar dugun, lan erreproduktiboak eta hor agertzen da ere ezagutzaren importantzia ikusgarritasunaren garrantzia, eta bueno, zein den eman beharreko rola, kontziliazioa ere bai agertzen da, eta esku hartze komunitario. Justo da, guk gaur komentatu nahi duguna, edo horren inguruan hausnartu nahi duguna. Ez. Baina bai ikusten dugu, bueno, eta agerian utzi nahi dut, Txibitaren borondate eza lege hau garatzeko. Momentuz, ez dauka hola, partida presupuestaria zehatzik hau martxan jartzeko, plan bat egin beharko litzateke, bigarren urtean gaude, eta momentuz plan hori garatu gabe dago. Beraz, bueno, pues ikusten da, bai gauza partzialak egiten ari dira, baina ez dute asmo, bueno, benetako asmorik, bueno, benetako garapena egiteko, ez? Eta, bueno, pizkat erradiografia izateko, hemen ikusi alduzuen bueno, pues, taula bat, hemen agertzen da zein den gure populazioa, eta agertzen dira menpekotasuna duten pertsonen portzentaia, ez, Nafarro osoan, ez, eta zenbat gaude. Zergatik jartzen dut hau, zen, bueno, nik uste zaintzen inguruko hausnarketa egin nahi baldin badugu hortarako berriro esaten dut adierazleak izan behar ditugu, eta momentu honetan baditugu oso partzialak. Hemen agertzen dira batzuk, zen instituzioetan normalean lotzen da mendekotasuna zera, zaintzekin, baina hori da atal bat edo portzentai bat, baina horrek ez du esan nahi, ez, mendekotasuna duten pertsonok zaintza beharrik ez dugunik, ez, badugu zaintzeko beharrak, atzo agertu zen bezala, pues, zaintza puntualak, baina gero behintzat defendatzen badugu arreta integral bat eta horrek esan nahi du ongizate fisikoa, emozionala eta soziala, argi ikusten da, bueno, pues, erantzun hauekin ezin direla bueno, bermatu, ez. Beitu, nik hartu ditut bueno, iazko datuak eta hor agertzen dira, bueno, 130.000 pertsona 65 urtetik gorakoak ditugu Nafarroan. Bakarrik 13 inguru hartu dute edo erabili dute zerbitzuren bat. Horrek esan nahi du, bakarrik, 99%-ek erabili dute zerbitzuren bat. Badakigu, bueno, egia da, adineko pertsonak oso anitza direla, askok ez dute ezer behar, eta baina argi geratzen da, erantzun integrala bermatu nahi baldin badugu, zenbat, ze portzentai altua geratzen da inolako zerbitzuri gabe, ez? Da pizkat ikusteko bueno, zein den benetako errealitatea, ez? Eta hemen ikusten da, pues, kasu honetan oso adierazgarria da hemen agertzen dena, zen nik uste dut oso baliagarria dela ikusteko zeintzuk diren momentu honetan ditugun zerbitzuak, ez? Eta nik uste kasu honetan oso kritikoak izan behar gara, bai, bueno, bilakaera aldatu da eta hobetu da apur bat, baina, bueno, indar gehiena geratzen da, bai, arlo pribatuetan, diru laguntzen bitartez, edo bestela erresidentzietan, ez? Zerbitzu hor, zerbitzu bezala agertzen da, garraioa, bueno, nik hori ez nuke esanen zerbitzu bat dela, bueno, behintzat integrala ez bermatzeko, eta ikusten da ze portzentai basua da, dago, pues, adidez, eguneko zentroaren zerbitzua edo prebentzioa, eta orduan horrek markatzen digu zein izan beharko litzateken gure norabidea, ez? Edo behintzat niretzako zenguk badugu lelo bat, eta da, bueno, pertsonengan oinarritzen den arreta sustatu behar da, ez? Eta hori defendatu nahi baldin badugu argi dago
arlo pribatutik atera behar direla zerbitzu hauek, zen hemen laguntzen bitartez, asko igo dira orain laguntzak, eta igotzen ari dira, adibes, legealdi honetan, baina bai ikusten da, geratzen da arlo pribatuetan, eta familiengan zama gehien zen, bueno, diru laguntza hauekin, ezin dira zaintza, ez? Beraz, bueno, hor ikusten da kriston hobekuntzak egin behar direla eta zerbitzu berriak sortu behar direla, ez? Kasu hontan kriston desoreka dago laguntza eta zerbitzuen artean eta bueno, dakizuen bezala bueno, oraingo gobernuak ez duela gehiengoa eta orduan bueno, aurrekontuak ateratzeko, bueno, pues negoziatu behar izan ditu beste partido politikoekin, azken bi urte hauetan gurekin egin du eta bueno, izan dugu aukera eragiteko pizkat eta gure asmoak zentzu honetan bada norabidea aldatzeko, eh? Eta oso importantea da zertara ematen diogun edo, ez? Bueno, pues garrantzia. Eta kasu honetan, bai iruditzen zaigu guk egin behar ditugula proposamenak eta badago transizio fase bat atzo aipatu zena eta hortan adibidez diru laguntzak erabilgarriak izan daitezkenak, baina bai pentsatu behar dugu etorkizunari begira ze eredu nahi dugun, ez? Eta gure kasuan adibidez atzo agertu zen eta defendatzen baditugu proiektu komunitarioak, bai iruditzen zaizkigu oso importanteak direla programak sustatzea. Eta programa hauek sustatu behar dira herrietatik eta auzoetatik, ez? Hor komunitatea indartzeko. Hor gure papera izan behar da errasteko baliabideak jarri, bueno, zare horiek martxan jarri alizateko eta ikusten duzuen bezala, bueno, pues gure proposamenak izan dira, pues adibidez diru laguntzak udaletzei eskaintzea zertarako, bueno, ba programa bereziak sortzeko eta guk proposatutako proiektuak edo programak martxan jartzeko, ba bakardadeari aurre egiteko programa bereziak, kontziliazio programa garatzeko, baina aisialdian diru laguntzak ematen badira hor esparru pribatuan geratzen dira berriro eta irutzen zaigu asko saberazgarriago eta interesgarriagoa da zaintza horiek etxetatik ateratzea eta komunitatean sortzea, ez? Eta bueno, proiektu komunitarioak sustatzeko ere, bueno, partida bat planteatu genuen. Gero ere irutzen zaigu oso importantea atera behar da zaintza instituzioetatik, erresidentzia erraldoi hauek gelditu behar dira, hori Danimarkan adibidez, ja badago lege bat non debekatzen dire olako erresidentziak, pentsatzen dugu jendea egon behar dela bere tokietan, bere inguruetan, eta ahal baldin bada bere euren etxetan. Eta hortarako, bueno, pues sustatu ditugu, bueno, bi proiektu pilotoak etxe komunitarioak sustatzeko. Adibidez, Tuteran, desgaitasuna duten pertsonendako etxe bat ireki da, badago erresidentzia handi bat Tuteratik kanpo, orduan ez dago aukerarik jendearekin edo gizartean parte hartzeko eta momentuz proposatutakoa da etxe bat erdigunean jartzea eta beraien artean hasteko bizitzen, ez? Eta gero, beste gauza bat eta gako nagusi bat da administrazioetatik lan hitzarmen duinak bermatu behar dira, ez? Kasu hontan guk bagenukan bat lan sozio komunitarioaren hitzarmena egoera kaskarrean eta bueno, sektore oso feminizatua eta bueno, pues bai hor proposatu genuen milioi eta erdi bueno, hobetzeko planteamendu hori, ez? Eta, bueno, gero bai etengabe egiten ari gara proposamen desberdina zertarako, bueno, ba beste norabide markatzeko eta irutzen zaigu adibidez badugu etxez etxeko zerbitzua
badakizu etxetara, ez, joaten direnak pizkat laguntza emateko, baina oso desfasatua dago eredu hau. Asteburuetan adibidez ez dago zerbitzurik, arratsaldetan ezta, eta gure ustez bada aukera paregabea, pues bueno, honen inguruko erreflexio bat egitea, bueno, hobekuntzak proposatu ahal izateko, ez. Eta, bueno, ai, barkatu, zeren ari da mugitzen eten gabe, ez dakit zergatik. Bueno, eta gero, beste eredu bat sustatzeko bide bat ireki behar da. Eta hortarako, bueno, pues iruditzen zaigu, prebentziorako programak sustatu behar direla, eguneko zentroen eskaintzak handitu behar direla, eta komunitarioak ere sustatu behar dira, ez? Pues bai auzoetan eta bai herrietan. Eta guretzako, non dauden gure erronkak. Bueno, nik uste guztion artean eta atzo ez aipatu zenarekin, pentsatu behar dugu zein izan behar den guretzako eredua, ez? Etengabe hitz egiten ari gara sistema publikoaz, baina ez dugu esaten edo ez dugu zehazten ze eredu mota nahi dugun. Badaude eredu desberdin, hemen ematen du bakarrik duguna garatu daitekela, baina badakigu badaudela beste planteamendu batzuk, eta hausnartu behar dugu eta diseinatu behar dugun nora joan nahi dugun, eta ze nora bai bidea markatu behar denez. Hortarako ezinbestekoa da marko propio izatea, zen egia esan da, orain dugun menpekotasunarekin bueno, pues, murrizten digu pizkat, ez, gure bueno, pues, erabakiak hartzeko prozedura, eta oso importantea da guretzako eta zaintzen inguruan benetako diagnostiko errealak egitea. Hori da, nik uste dut, gobernuaren estrategia, ez? Bai Euskal Erkidegoan edo bai Nafarroan. Saiatzen da, eskutatzen mundu honetan ditugun gabezia. Eta zertarako zen agerian geratuko balira, ikusiko genuke ze garrantzia duen, ez, honen inguruan, bueno, eraldaketa prozesuak eraikitzea, ez. Eta, bueno, oso importantea da ere zaintza guztia kontuan hartzea eta definitu behar dugu zer den zaintza, zen administrazioetan badago definizio bat, eta da, edo aurrendako zerbitzua, edo menpekotasuna duten pertsonendako zuzendutako zerbitzuak, ez. Baina zaintza, nik uste dut, askoz konplexuagoa da, askoz anitzagoa, guztio behar ditugu zaintzak, momentu baten oso bereziak izan daitezkenak, baina orokorrean, eta hori, eta, bueno, mai gainean jarri behar dugu, definitu behar dugu oso ondo, eta horren inguruan diseinatu estrategia politikoak, ez. Legeak ere oso importanteak dira, badakigu batzutan gero garatzeko momentuan zailtasunak ditugu, baina behintzat abia puntu dugu bezala bai ikusten dugu, bai ala bai, legeak eta arautegiak martxan jarri behar dira. Zen horrek emango digu ere, bueno, pues, oinarri bat pausoak eman al izateko. Eta gero, bueno, esaten dugu egia da, publifikatu behar direla eta publifikazioa egiteko planak garatu behar direla. Eta gero, pertsonengan oinarritutako arreta nahi baldin badugu, definitu behar dugu ere zer den. Eta momentu hontan, arreta integral hori administrazioetatik ez da bermatzen ari. Oso kritikoak izan behar gara horrekin, eta nik uste dut oso ondo adierazi daiteke non dauden utxuneak, ez? Identifikatu behar dira eta horren inguruan hausnarketa bat egin behar da. Eta gero, niretzat desinstituzionalizazioa oso importantea da kontzeptu hori mai gainean jartzea. Ezin da gaur egungo sistemarekin jarraitzea. Badira erresidentzia oso erraldoiak, normalean euren etxetatik ateratzen ditugun adineko pertsonak, aurrak, toki erraldoietara joaten dira, eta horretan eredu horrekin ezin da bermatu erantzun integral bat. Orduan, bueno, proiektu komunitarioak sustatu behar dira, ez?
Eta badirudi batzutan, ez, aipatzen da ez dela, bueno, ez dakigula nola egin, ez dagoela eredurik, baina nik uste, bueno, bukatzeko, eta oso azkar zen badakit ja bukatu dela denbora, bai mai gainean jarri nahi ditut Nafarroan ditugun proiektu komunitarioak, badira komunitatean sortutakoak, eta publikoak, eta eredugarriak, ez? Eta bada adibidez Berriozarko jubiloteka, Nafarroako butantzo proiektua, eta hau da adibidez harremanak sendotzeko eta sustatzeko herritarren artean, eta gero proiektu komunitarioak Iruñeko hainbat auzotan garatutakoak, da Bolondres egiten den proiektu bat, zareak egiten dira aur eta neraben artean, nerabek zaintzen dituzte batzutan egasteak, eta bueno, aisialdirako prestatzen dira hainbat jarduera. Hau da, komunitatea sortzen da auzoetan, eta gure ustez bada eredu bat, bueno, pues martxan edo jarri behar dena eta sustatu behar dena. Eta bueno, bukatzeko bai hartu dut esaldi hau, niretzat Baumanek bueno, oso ondo adierazten du zer den guretzako lan komunitario edo zer izan behar den. Eta bueno, pues hemen agertzen da, ez? En este mundo somos interdependientes, por lo que el destino de cada uno está unido al destino de los demás. Para tomar el control sobre las condiciones de la vida necesitamos de los demás, por lo que la comunidad en un mundo individualizado solo puede ser y tiene que ser una comunidad entretejida a partir del compartir y del cuidado mutuo. Una comunidad que atienda y responsabilice de la igualdad del derecho a ser humanos y de la igualdad de posibilidades de ejercer ese derecho. Honekin bukatu nahi dut, zen uste, nire ustez, honen inguruan ere, bueno, pues, hausnarketa sakon bat egin behar dugu, zer den, diseinatu behar den ere, zer den lan komunitario, oso ondo definitu behar den zertarako nahi dugun, eta nik uste behin diseinatua hori, asko zerrezago egingo zaigu, bueno, pues, praktika politikoak bai herrietan eta bai administrazioetan, martxan jartzeko, ez. Eta besterik gabe bukatu nahi dut Unai Beroizen argazki batekin. Zen badakizue, bueno, Unai Beroizek irabazi ditu hainbat sari argazki honengatik, pandemian egindako, hori agertzen dena da, bueno, alde baten argazkilaria eta bestean aitona. Eta nik uste dut argazki honek asko esaten du, zer den zaintza, batzutan zaintza bakarrik lotzen da behar, oinarrizko beharrekin, baina nik uste dut zaintza haratago doa, asko zabalagoa da, eta hemen pues, irudikatzen da nik uste, zaintza da ere, bueno, pues, bueno, bizita bat egitea esate baterako, edo hor, ez, aitonaren aurrean egotea, bueno, une saienetan, ez. Eta, bueno, pues, nik uste baitugu erronkak, baina badaude ere hainbat herrietan eredu oso interesgarriak eta irakaspenak egiteko, bueno, pues, baditugu ere aukerak. Oso ongi, Patri, ba, mil esker zure hitzartzeagatik, eta orain Itziar Varela Jimenezen txanda dator. Itziar EH Baiko kidea da, eta EH Baiko Batzar Feministako kidea ere, Hendaiako hautetxi ohia izandakoa, eta Bagera Elkarte Feministako lehendakaria. Gaur emakumea eta zaintza lanak iparraldeko ikuspegi batetik izango da bere hitzartzearen gai nagusia, beraz aurrera nahi duzunean, Itziar. Bai, egunon, eta mila esker gomitzagatik txukenduko deta. Bo, azteko esango dut, eta Patriziak esan du Nafarroar gobernuak edo bestean beste izkutatzen ditula barkatu datoak, ba, gure kasuan ez ditugu. Ez dago ikerketa ofizialik iparralden, beraz hori da lehenengo gauza esan behar detela, guk zerbait aurkesteko zuei gaur arrantzatzera, informazioak arrantzatzera joan behar izan dugu, zeo zer egin dugu, aurkestuko dizuegu, baina kontuan uki behar da hori ez dagoela ikerketa ofizialik, hori alde batetik, beste alde batetik ere lortu ditugun datuak dirala estatu frantzes o frantzer estatuaren mailan eta ez iparralde mailan, ez daude. Eta hirugarren gauza da, ziurazki,
diagnostikoa edo ikerketa egin dugunean gure hiztegia eta guk hitz egingo dugune gauzetaz ez dire izango zuek hitz egin dezuten orain arte berdinak. Ziurazki beste gauza batzuetaz hitz egingo dugu, ez da gauza bera, bi tokitara. Eta hasiko gara zearekin, hasiko naiz, hori behin esan ezkero. Beraz, azten bagara hitz egiten Frantziar estatuaren zaintzetaz hitz egiten, esateagatik, hitz egin behar dugu enplegatuetaz. Zer dira enplegatuak, eta esaten dut hori, enplegatuak dira gehienak, zaintzetan, zaintzalanetan lan egiten dutenek. Enplegatu horiek dira eskuzkoak lanik ez dituztenak egiten, baina ez dira ez lan arduradunak eskuadroak, esateagatik, bai? Horiei deitzen diegu estatu frantsesean enplegatuak. Beraz, noski, lanbide horiek oso feminizitatuak daude, femeninoak dira gehien bat edo emazteak parte hartzen dute gehienak. Orain emango dizkizuet datu batzuk INSEek ateratakoak, INSE da Estatistika Instituto batek hangoa, eta ardun beraiek esaten duten araberan, ospitaleko zerbitzuetako agenteak, zerbitzariak, haurtzainak, idazkariak, harreragileak edo kutsainak, poliziak, segurtasun zaindariak eta bar, 2019an okupatutako pertsonen 27%-ak enplegatuak lanbidea du. Eta hoien artean 34%-ak emazteak dira, kontuan ukitzeko. Enplegatuen barruan, kategoria sozioprofesional feminizatuena, norbanako entzako zuzeneko zerbitzuetako langileena da. 84% emakumeak baitziren 2019an. Lanbide batzuk ia soilik emakume askoak dira. Haurtzaindegiko laguntzaileak, adibidez, eskola zerbitzuetako agenteak, haurtzaindegietako langileak, idazkariak, eta bizitza laguntzaileak, etxe laguntzaileak eta etxe pribatuetako etxeko langileak. 85%-a egiten duten, kontuan ukitzeko. Emazteak beraz, femeninoak deitzen diren lanpostuei lotutak daude. Lotuak dira. Emazte langileen tasa hemen datuz joan da, egia da, 2960-an, eta 2012an adibidez langileen artean 47.7% emazteak ziren. Baina oraindik generoaren araberako lanpostuak daude. Hala nola, etxe laguntzaile eta idazkarien artean, osasun laguntzaileen artean, administrazio lanpostuetan edo hezkuntzan. Ikus dezakegunez, emakumeak gehiengoak diran okerren ordaindutako lanpostuetan eta errekonozimendu txikiena dutenean eta gainera horren gain hoien hierarkian maiz maila basoenetan daude ere bai. Uste dut ez nagoela zerekin mi bueno berdin jo. Ados. Itxaron, segundu bat, galdu naiz. Enplegatu estatusa dutenen artean 67%-a emazteak dira. Kategoria zabala deitzen den horretan osasungintza, lanbide sozialak edota hezkuntza 91%-a emazteak dira. Enpresa nagusiak 116%-a emazteak dira. Eta lan arduradunak, kuadroak, esateagatik ez, 140%-a emazten da, emazteak dira. Oroar, emazten presentzia lanpostu lanbidearen araberakoa izan ohi da, izan ere, etxe laguntzaileen garbiketa edo haurtzainen kasuan 982.000 lanpostuetatik 979.000 emazteak dira. Beste giza batera esan da, 87.7% emazteak dira arlo horretan, zaintza arlo horretan. Enplegatuek
batez ere etxeko laguntzaileek eta etxeko langileek lanaldi partzialeko langile guztiek baino maizago egiten dute lan. Azpi lanpostuen egoeretan eta beraz lan metaketa maiz gertatzen da ere bai. Enplegatu hauen artean, osasun bidean lan egiten dutenek maizago lan egiten dute asteburetan, arratsaldetan edota astebukaeretan eta gauean. Eta mugagabeko kontratuan soldatapekoak izaten dira edo lanbide liberaletan baita ere lan egiten dute. Ildo horretatik kontuan eduki behar dugu ere, zerbitzu pertsonalen lanbiden berezitasuna, hala nola haurtzainek, kontratu iraunkorretan duten lan egoera, zuzenbide erkidearen printzipioa dela eta ez dituztela lan baldintzak aurrez aurre jartzen. Badakigu, adibidez, bertan lanaldi partzialeko lana garrantzitsua dela. Nagusiki, emazten lanbide hauek guraso bakar batek gehiago balidatzen dute. Hala eta guztiz ere, aipatzekoa da, pizkanaka emazten presentzia lan munduan emendatzen ari dela. Emeki bada ere. Baina beste alorretan eta batzuetan gizoni zuzandutako lanpostu horietan ere, emazten presentzia emendatzen den ber, emendatzen da emaztei zuzendutako lanpostuetan bezala. Zaintza edozein dela eta edozein esparrutan etxetik lan mundura, elkarte mundutik pasaz, emazten gain geratzen da. Jendarteak alabearrez emaztei zuzentzen den rola da, zuzentzen dien rola da. Askotan, gainera, mespretsatua, desvalorizatua, deskalifikatua eta normalizatua bezala ikusten dana. Heziketa sexistaren ondorioa da baitare. Lanbideetan generoz, sistema patriarkalaren ondorio bat da, esaten nun. Zaintzalan horiek, adinekoak zaintzea, jubilatuen residentziatan lan egitea, haurtzaindegietan, etxeetan, elkarte eta beste emaztei bideratuak izaitea. Ez? Eta horretan ari bagara, lanbidetan generoz ari bagara, esan dezakegun, lanbideek mistok deitzen direnak, 17% bakarrik egiten dula. Bai? Eta emazten hirugarren sektore horretan lan egiten dutenek 188% egiten dula, ikusteko pixka diferentzia. Gizonek berriz, lan eskaintza zabalagoa dute. Esan dudan bezala, etxeko laguntzaile eta urtzainen, idazkarien edota etxeko langileen arteko ia guztiak emazteak dira. Beraz, gizonezkoek lan gehiago egiten dute lan fisiko eta tekniko deritzonentan, ez? Non ekoiztu eta sortu behar den. Zergatik, aurrei, hasieran irakasten zaie normalean neskentzako jarduera batzuk badirela, tipikoak, eta mutilentzako beste batzuk. Beraz, heziketaren ondorioak dira, adibidez, jostailu edo arroparen hautaketak, txikitatik jasatzen dugun publizitatea, ditugun erreferenteak, emazteak ikasteko liburutan kasik desagertuak, beraz, igual, hobeto esan beharko dut, ez ditugun erreferenteak, ez kasu askotan. Aurreritzi baten, biktimak bitartekoak galtzen ditu, horri aurre egiteko orduan, beraz, gutxiago funtzionatzen du, eta topikoa berresten amaitzen du. Gizonak, izekaren biktima izan, ohi dira, emazten lanbide deituritakotara orientatu nahi dutenean. Karrera aukeratzeagatik gutxiago barre egingo luketen emakumeak baina. Baina emakumeak behin enpresa batean bizitza gogorrago izango luketen. Zaintzetaz baldin bagaude, etxeko zereginak baitare banaketataz hitz egin behar dugu. Orduan, emakumen eta gizonen artean, etxeko zereginen banaketa desoreketatuari dagokienez, eta zoritzarrez, ez dut uste hori bakarrik Ipar Euskal Herrian gertatzen dena. Esan behar dugu, batez bestean, egunean emazteak 3:30 pasatzen dula. Ez? Etxeko lanak egiten.
eta gizonezkok berriz bi ordu. Etxelan hoietan emazteak gehiago egingo dute garbiketa, zaintza, erosketak eta gizonek gehiago eskulanak hartuko dituzte gehien bat, haien gain. Eskematizatzeko emazteak denbora gehiago pasatzen dute gutxien valorizatuak diren lanetan, aldiz gizonak, zailak eta gogorra kontsideratuak diren lanetan. Etxeko lan banaketa horiek, ondorioak ekartzen dizki emaztei arlo profesionalean ere. Ondorioaz, lan denboraldi erdiko lanak egiten dituzte, baina horregatik ere ez dira asko ordezkatuak politika munduan adibidez, edota elkarte munduan, arduradun gizari naiz. Orain, aipatutakoak ez dira lan banaketa horrek egiten dituen desoreka bakarra. Aizialdi denboran ere nabari da aldea. Emazteak bataz bestean bi ordu eta 45 minutu gutxi gora bera ditu aizialdierako astean, eta gizonek 3 ordu eta 20 minutu, gainera denbora libre gehiago dute. COVID-19 pandemiak zaintza zama haunditu du, baina zenbateraino. Konfinamendu eta gero, Ipsosek egindako inkesta berri baten arabera, etxean aurrak dituzten emazte guztian ia erdiak diote, egunero 5 ordu, baina gehiago ematen dituela aurren zaintzan. Etxeratzea agindua dela eta, eskolaz kanpoko ekintzak debekatuak daude, beti beraz datuak gaurkotasunari eusten diote. Emaztek eta gizonek denbora gehiago ematen dute beraz orain aurrak zaintzen, urrutiko irakaskuntza irakasten eta gainbegiratzen. Baina emazteak proportzioa neurrigabea egiten dute, neurrigabea baten. Ikuspegi berriak jasotzen ari gara pandemia hau jendearen bizitza nola eraldatzen ari den jakiteko. Kasu honetan, etxean dagoeneko genero utxuneak areagotuz. Mundu osoko gurasoak zaintzeko eta erantzunkizun nazional berriak eta handiagoak lortzeko borrokan ari diren bitartean, gobernuek eta enpresek gero eta krisi handiago dute. Orain oso argi geratu da gure familiei eta komunitatuei laguntza ematen dien arreta sektorea ezin dela gutxietsi eta baztertu. Konfinamenduak beste ondorio batzuk ekarri ditu ere emazteentzat. Itxialdi behartuta horretan emaztean hitz geratu dira itxiak beraien etxaiekin. Denbora luzez, atera gabe. Eta gainera tentxo handiko garai baten. Gobernu frantsesek konfinamendu geroko egindako ikertetetan errekonozitzen du indarkeriaren biktima diren emaztentzako laguntza linearen deien kopurua handitzen joan zela denbora guztian. Martxoko lehenengo astean 100% handitu zen aurreko urteko denboraldi berdinarekin konparatua. Genero eta sexu indarkeria salatzeko plataformako txatak, Stop Indarkeria adibidez, 4 aldiz biderkatu dira 2019arekin alderatuta indarkeria ekintza guztientzat. Baina 17 aldiz etxeko indarkeriazko ekintzetarako. Datu batzuk dira soilik. Zaintza eta garbiketa lanbideak, bueltatzen, etxeko laguntzaileak, haurtzainak eta mantentzelanetako langileak jada osasun krisiak kudeatzeko abanguardian daude. Osasun arloko profesionalean artean medikuak, erizainak eta emaginak, erizainen laguntzaileak, lanbide paramedikoak, karga mentala eta bereziki zerbitzuak berrentolatzeari eta gaixoen arretari zor zaien denbora prezioa dira, epe laburreko lan baldintzak hondatzen dituzten faktoreak. Osasun krisiak ospitale sistemaren gabeziak argitu ditu. Oso feminizatutako sektorea da, beraz, ondorioak ordaintzen dituena emazteak dira. Emazteak da gehien bat. Ekipamendu falta, langileen falta, nekea, berritu gabeko soldatak eta abar. Berdintasun aruntza aurrera egiteko proposamen batzuk ditugu.
Lanaldi osora aldatu nahi duen edozein lanaldi osoko langileentzako aukera langileen 185% kontratu mugagabea izatea bermatzen hain zuzen ere. Emakumeen kontratazio hobetzia gutxi ordezkatuta dauden sektoreetan, bereziki exekutiboen eta sektore teknikoen artean. Amatasun eta gurasoen baimena erabat kontuan hartzea sustapen eta erretiroa hartzeko momentuan. Lanpostuak alderatzeko metodoak ezartzea gaitasun guztiak ezagutzea ahalbidetuz batez ere feminizatuak diren lanpostuak gaur egun azpikalifikatuak. Enpresa eta zerbitzu publikoei neurri murriztaileagoak gizonen eta emazten arteko desberdintasun profesionalak murrizteko. Langileek eukitzea lehen egunetik ordezkoak, baimenak, bajak, eszedentziak eta abar, benetazko familia antolabidea plantan jartzea. Esan dizuedan bezala, Euskal Herriko datuak ezin izan ditugun gaur ekarri. Bai? Gaur-gaurkoz, Ipar Euskal Herrian dugun egitura administratiboa Euskal Elkargoa da. Eta gaur-gaurkoz, ez ditu lan batzuk betetzen. Kompetentzia asko, sozial arlokoak besteak beste, departamendu mailakoak direlako. Eta gure kasun hori poben gertatzen da, ez iparraldeen, ez gure lurran. Badakigu egun elkargoan badaudela behatoki ekonomiko bat. Baina ongi litzateke, ekonomikotik at izatea eta bertan soziala ere sartzea. Eta eskaera horrekin bukatu nahi dugu guk. Gure errealitatea hurbiltzen saiatu naiz, espero dut lortu detela, mi esker zuen arretangatik. Ander Gipuzkoako Foru Aldundiko Gizarte Publikoko diputatua izan da, 2019-tik legebiltzarkidea eta EH Bilduko Gizarte Politikako idazkaria. Eta zure txandan gizarte zerbitzuen euskal sistemaz arituko zara. Bai, ba, bueno, eguerdion eta eskerrik asko gonbite hau eta aukera hau emategatik, egia san bertigo pixka sentitzen dut, zeren, bueno, atzoko panera jarretu dutuen, gaurko itzartzeak noski baita ere, eta, bueno, sekulako maila duten jardunaldia dira, eta, bueno, ba, niri bertigo pixka ematen dit, nire ekarpentsoa gaur egitea, baina, bueno, eskerrik asko gonbite hau luzatzeagatik. Aurkezpena sartuko dugu jarraian, pixkat nire hitzartzea jarraitzeko. Bueno, gaurko helburua zan, labur-labur, apenas 15-20 minututan Euskal Autonomi Erkidegoko zaintza sistemaren bilakaera ezagutzea. Azken 10 urteetako bilakaera edo horrelako azterketatxo bat egitea. Baina azterketa horri heldu baino lehen, bi parentesi egin behar ditugu. Lehengo parentesi bat izango da, gure edo nire azterketaren mugak eta helburuak azaltzeko. Zeren eta, bueno, aurrekoetan eta aurreko hitzartzetan, eta atzo ere aipatu zen, adibidez Irati Mogollonek aipatu zuen zaintzaren eskala desberdinak, nire kasuan zaintza ikuspegi edo ikuspuntu mugatu batetik edo mugatu batetik helduko diot. Mugei dagokienez, esan beharra dago zentratuko garela, gure analisia zentratuko dela iraupen luzeko zaintzetan, hau da, zaintza iraunkorretan, ez aldi baterako beharretan eta zaintza trinkoenetan. Baita ere, esan beharra dago, zainduen ikuspuntutik aurrekoen zaintzaz bereziki edo aurrekoen zaintzan zentratuko naizela, eta ikuspegi normatiboatekitik mendekotasun baloreazioa duten zaintza beharretaz hitz egingo dut. Hori mugei dagokionez, helburuei dagokionez, analisi kuantitatiboa izango da gurea, hau da, datuetan oinarritu eta, ze datu erabiliko ditugu pixkat bilakaera, azkenengo urteetako bilakaera hori azaltzeko, ba, eskarien, zaintza eskarien
bilakaera analizatuko dugu eta zaintzaren eskaintza publikoa ere analizatuko datu horiek. Zentratuko gara, zeren denbora mugatua denez, zaintza, bueno, zerbitzu eta prestazio handietan. Zaintza sistema publikoaren zerbitzu eta prestazio nagusietan. Eta bereziki, adinekoentzako egoitza arretan zentratuko dugu gure analizia. Hau izan da lehenengo parentesia. Bigarren parentesia, parentesi bat egingo dugu, pixkat, bueno, gure helburua da zaintza beharren erantzun publikoa aztertzea, baina horretarako erkidegoan erantzun publikoaren antolakuntza pixkat ezagotu egin behar da, ezta? Orduan, esan beharra dago, Euskal Autonomia Erkidegoko zaintza sisteman lau administrazio mailek esku hartzen dutela. Lehendabizi, Espainiako gobernuak, bereziki araugintza mailan, mendetatzun legearen bitartez. Bigarrenik, Eusko Jaurlaritza, baita ere esku hartzen du. Labur bilduz esango genuke, oinarrizko araugintza garatuz, eta baita ere, sistema guztiaren koordinazioa, teorian koordinazioa bere gain geratuko litzatekela. Hirugarrenik foru aldundiak, hauek gizarte zerbitzuetako legearen hizkera hartzen baldin badugu, bigarren mailako zerbitzu handien hornikuntza bere gain hartzen dute, adibidez, egoitza arreta, eguneko zentroak, eta horrelako zerbitzu eta baita ere prestazio ekonomikoen hornidura, eta azkenik, udalak aurkiz ditugu gure sistemaren partaide. Labur bilduz esango genuke, udalen kasuan, oinarrizko gizarte zerbitzuen ardura beraiena dela, eta baita ere udalak dira sistema guztiaren sarrerako atea. Honek, bueno, ba, erakundetze honek zer ekartzen du? Ba, gurean, Eusko Autonomia Erkidegoan, ez dagoela sistema bateratu bat. Gutxienez, hiru sistema ditugu. Bat Araban, beste bat Gipuzkoan, eta beste bat Bizkaian. Eta hiru sistema hauen arteko desoreka eta desberdintasun desente daude. Baina, desberdintasun eta desoreka horietatik haratago, sistemak, gure erkidegoan, joera bat izan du. Eta joera horren edo joera orokor horren diagnostikoa egingo dugu, orokorkerietan jauzi gabe. Beraz, orokortasun bilakaeraren orokortasun honek batzuetan, herrialde batzuetan, Araban, Bizkaian edo Gipuzkoan, ba, nabardura batzuk izan ditzake. Horretarako, nabardura horiek azaltzeko edo lurralde jakin bat, edo Araba, Arabako, Bizkaiko edo Gipuzkoako egoera jakinak aipatzeko horretarako pilulak, deitu dizkiot pilula batzuk erabiliko ditugu. Adibidez, lehengo pilula bat izango litzateke, pixkat ikusteko zenolako desberdintasun eta desoreka dauzkagun gurean, hor ikusi dezakezute aurkezpen honetan, adinekoentzako egoitza arreta publikoaren estaldura. Eta ikusi dezakezue, nola Gipuzkoan estaldura hau Arabarekin alderatu ezkero bikoiztu egiten da. Araban eta Gipuzkoan beharrak gutxi gorabehera berdintsuak dira. Honek zer esan nahi du? Araban, ba, arreta, sare sistema publikoan hartatzen ez direnak, bestelako ba, baliabide batzuetan hartatuak izaten direla. Adibidez, eta aurrerago komentatuko dut, txeken bitartez, merkatu pribatuan hartatzen dira edo erantzuten dira behar horiek. Guazen orduan, pixkat ikuspegi diakroniko batetik gure sistemaren, Euskal Autonomia Erkidegoko sistemaren bilakaera ikustea. Garapena begiratzen baldin badugu, araugintza mailan edo arau mailan bi mugarri garrantzitsu ditugu. Lehenengo mugarria da 2006an. 2006an, mendetasun legea aprobatzen da, Espainiako Erresuman. Eta
bi urte beranduagon, 2008an, hori da, bigarren arau mailan bigarren mugarri hori, gizarte zerbitzuen legea aprobatzen da Euskal Autonomia Erkidegoan. Bietan, elementurik nabarmenena izango litzateke, arretarako edo zerbitzu eta prestaziorako eskubide subjektiboa aitortzen dela, bi legeetan. Eta hau azatzeko, bideak jartzen diela. Horiek izango liratezke bi mugarri horiek araugintza mailan. Hortik hasten da pixkat gure sistemaren, bueno, aurretik ere bazetorren, baina gure sistemaren garapena. Eta garapen hori bi krisi artean burutu da. Lehenengo krisia 2008an hasitako atzeraldi handiaren krisia. Eta bigarren krisia, egun daukaguna eta aurrek urtean hasi zena, COVID-19-aren pandemia edo, hobeto esan da, sindemia. Orduan, gure helburua izango litzateke, gaurkitzatzearen helburua, nola ebatzi ziren bi krisi horiek, edo sistema publikoan nola ebatzi zituen bi krisi horiek, eta baita ere krisien artean nola garatu zen erkidegoan sistema, zaintzen sistema publikoa. Heldu diezaiogun lehenengo krisiari. Hor, grafiko horretan, edo, bueno, erantzun nahi diogu galdera simple bati, nola ebatzi zuen sistemak 2008ko atzera aldia handiaren krisia edo 2008an hasitako krisi hori. Bueno, grafiko horretan, kolore urdinean, hau da marra urdin horretan, egoitza arretaren eskaera ikusi dezakezu, eskaeren bilakaera, marra urdina izango litzateke. Eta marra gorria langabeziaren bilakaera da erkidegoan. Piskat krisiaren adierazle moduan erabiliko duguna. Bueno, ikusi dezakezue, nola egoitza arretaren eskaera gora egiten zuten, baina derrepente krisian eten egiten dira. Eten egiten dira. Ez? Eta mantentzen dira, eta krisitik atera, kako txartean, krisitik atera arte, ez dute erritmo, azkuntza erritmo hori berreskuratzen. Beraz, hemen ondorioa oso argia da, nola ebazten da krisia. Ba, krisia ebazten da, zaintzak eremu publikotik, eremu pribatura transferituz. Horrela ebazten da, 2008ko krisia. Baina lehen aipatu da moduan ikusten dugu nola krisitik atera ostean, hau da, nola ikusten dugu nola marra gorri, langabeziaren marra horri jaisten danean, ba, berriro ere egoitza arretaren eskaera nola gora egiten duen. Eta gora egiten duen horrek esaten du, osea esan nahi du, sistema publikora ailtzen diren eskaerak gora egiten dutela, eta erantzun publiko bat eman behar zaien. Beraz, guazen begiratzera, nola erantzuten zaion. Baina, erantzun publiko, eskaeren erantzun publiko hori analizatu baino lehen, hirugarren parentesi bat egin behar du gauzatzo bat azaltzeko. Menetasun legea lehen aipatu dudan moduan, alde batetik orokorrean zerbitzuetarako eskubide subjektiboa aitortzen zuen, herritarrei. Baina baita ere, eraberean, hiru prestazio edo laguntza ekonomikoa sortu zituen mendetasun legean. Gero, gizarte zerbitzuetako, Euskal Gizarte Zerbitzuetako legean, baita ere jasotak daudenak. Lehenengo prestazio ekonomikoa, familia ingurunean zaintzeko prestazio ekonomikoa da. Bigarren prestazio bat, laguntza pertsonalerako prestazio ekonomikoa. Eta hirugarren prestazio bat, zerbitzuari lotutako prestazio ekonomikoa. Eta hemen geldituko naiz, zeren arreta berezia jarri behar dugu hirugarren prestazio ekonomiko honetan. Legegileak, mendetasun legeko legegileak, zerbitzuetarako eskubide subjektiboa aitortu zuenean, argi eta garbi zeukan, sistema publikoak garatu behar ziela. Sistema publikoa etzegoela prest hori egi bihurtzeko. Orduan zer esan zuen, bueno, prestazio bat sortzen dut, zerbitzu publikoak
garatze bitartean familiei prestazio hori ordaintzeko, beraie, familia horiek merkatu pribatuan ba, eskubidio, zerbitzu jakin baterako eskubide hori erosteko. Baina, legean eta hauen garapenean argi eta garbi geratu zen, aldi baterako zen. Hau da, gizarte sistema publikoa garatzen zen bitartean. Bale, hau horrela izan da, zer egin da erkidegoan? Ba, oraintxe bertan ikusi dugu zer egin dan prestazio ekonomiko honekin gurean. Bale, orduan, orain bai, nola erantzun, zertan datzan erantzun publikoaren garapen, no? Nola garatu egin da. Bueno, grafiko horretan ikusiko dugu, pixat informazio desente dago grafiko horretan, ikusten dugu, gris kolorean dauden zutabeak dira, 2011an zegoen egoera. Eta gorrian dago, 2018an zegoen egoera. Hau da, 8 urte beranduago. Ezkerretik eskumara, Arabako egoeraren bilakaera, erdian Bizkaiaren egoera, eta Gipuzkoaren, jarraian Gipuzkoan zegoen bilakaera, eta azkenik, eta honetan begirada zentratuko dugu, erkidegoko egoera. Hemen ikusten dugu bakarrik, egoitza harretaren bilakaera. Ba, ikusi dezakezue, azkenengo bi zutabeetan, nola egoitza harreta apenas aldatu egin da, osea, sistema apenas garatu egin da, eta aldi berean txeke hauek, laguntza hauek, irukoztu egin diran. Hau da, sistema publikoaren garapena eten egin da, eta hornidura hori txekeen bitartez eman da. Honek, prozedura hau, bueno, nabardura ditu. Ikusi dezakezu Gipuzkoan bilakaera ez dela horrelakoa izan, ez? Bestelako bat izan da eta horrek arrazoi politiko jakin batzuk dauzka, eta Araban eta Bizkaian bereziki bortitza izan dela, ez? Privatizazio hau. Honek, claro, honek bilakara honek argi eta garbi ikusi dezakegu, adibidez, bigarren pilula batekin, hau da, Araban plaza publiko eta pribatuen arteko ekilibrioa islatzen duen grafikoa. Ikusi dezakezuen, nola, orain dela 20 urte egoitza plazan 70% titulartasun publikoa zeukala, eta 20 urte beranduago, apenas 40% geratzen dala. Claro, privatizazioek baita ere langileengan, emakume langileengan dauzka konsekuentzia jakin batzuk. Ezkerrean, hemen ezkerrean ikusi dezakezue Instituto Foral de Bienestar Social egoitza langile baten nomina, 2000 €. Ta eskuman egoitza pribatu bateko egoitza langile baten nomina. Apenas ez da 1000 € heltzen. Plaza publiko bat irekitzen ez den bakoitzean txeke bat emateko, zaintza lan berdine egiteko, ezkerrean dagoen bi nomina desagertzen dira, eta nomina bakarra, osea, eskuman daukagun nomina bakarra geratzen da. Eta honekin, ailegatzen gara ja azkenengo krisira, COVID-19-aren, edo pandemia edo sindemiaren krisian. Grafiko honetan ikusi dezakegu, hau Arabako datuak dira, ez dauzkagu erkidegoko datu guztiak, urteko bilakaera egoitza eskaerei dagokienez. Hau da, urtarriletik abendura. Urdinean, 2019-ko krisia, 2019-ko meritzegarren urtean, zenolako bilakaera izan zuen. Eta gorrian, 2020-an. Ondo ikusten da, nola lehenengo olatuan edo agerraldian eta bigarren agerraldian nola ebatzi ziren zaintza krisi horiek. Beraz, hemen ondorioa izango litzateke argi eta garbi, nola zaintzak eremu publikotik eremu pribatura transferituz ebatzi den.
Eta bukatzeko ondorio bat, aurrek urtea Netflixen telesail bat Gambito de Dama edo euskeraz Dama Gambitoa oso ezaguna izan zen. Telesail honek hartzen du izena sake irekiera batetik. Dama Gambitoa sake irekiera jokaldia hau zertan datza. Jokalariak peoi bat sakrifikatzen du nolabaiteko abantaia bat irabazteko. Nire ustez oso metafora egokia da ondorioen laburpen gisa. Hau da, emakumeak dira sakrifikatzen diren peoiak, bai muturreko krisietan zaintza krisi horiek etxeetan ebazteko, eta krisi artean nola emakumeak sakrifikatzen diren merkatuan zaintza behar horiei erantzuteko. Oso ongi. Eskerrik asko. Ander, orain Izaskun Guarotxena Martinez daukagu gurekin, azken hitzartzea izango da, bosgaren panel honetako azken hitzartzea. Urte askotan bilgune feministako koordinatzailea izan da. Gaur egun Lau Sindikatuan idazkaritza feministan dabil eta bertan bere ekarpen teknikoa eta feminista egiten duelarik. Eta oraingoan zaintza panel honetan hitz egingo dugu zaintzalanen lehen lerro hoietan egon diren emakumeaz ikuspegi sindikal batetik. Eskerrik asko, aukera hau emateagatik. Bueno, nik onera ekartzen dudan hitzaldia edo ekartzen ditudan elementuak dira gehien bat ikuspegi sindikal batetik nola ari garen aztertzen gaur egun bizi dugun egoera, ez? Argi dago pandemia honetan edo sindemia honetan emakumeak lehen lerroan kokatu garela edo lehen lerrora eraman gaituztela. Gainera, esan digutela ezinbestekoa garela, hau da, behin eta berriro esentzialak ginela, esan digute, baina horrek ez du erantzun positiborik izan, edo ondorio positiborik izan. Zer esan nahi dut horrekin? Azkenean horrek ez du ekarri adibidez lan baldintzako betzea, edo etxez-etxeko langileen egoera partzialta egoera ere hobetzearena, edo erresidentzitan dauden emakumeen bete duten arreta emozionala, ze ezin izan dugu askok egin, gure familiarrak izan ditugunak bertan, beraiek egin duten hori, bai, eman diogu goraipatu egin da, baina adibidez hori ez du inolako erantzunik izan, ez? Horretarako garrantzitsua ikusten dut, pixka bat, aztertzea, Labek martxoaren 8an, testu inguruan aurkeztu zuen sektore feminizatuen egoera, zein zan, ez? Euskal Herrian, bai? Bueno, parkatu, hegoaldean. Autonomia erkidegoan eta Nafarroa, ez? Orduan, emakumeen partzialtasun tasak eta behinbeinekotasun tasak handiagoak dira. Denok dakigu, behinbeinekotasunak ekartzen duena. Zer esan nahi guzti horrek, ez? Azkenean, prekarietatearen ondorioak, prekarietatea ekartzen dute, ez? Bai partzialtasuna eta behinbeinekotasuna, tasa horrek, ez? Eta ikusten duzuen bezala, behinbeinekotasun tasaren puntuazia behiratzen badugu, emakumeak 8 puntu gehiago. Eta partzialtasun tasan emakumeak 20 puntu gehiago. Horrek zer ekartzen du? Azkenean ondorioztatzen duena da emakumeak egun bizi dugula egoera prekario handia. Eta gainera, pandemia honek ekarri duena izan dela prekarizazio hori oraindik ere kronifikatzea. Eta horrek ere, gure lana da sindikatutik horretan gaude ere, bizka nola aztertzen dugun eta nola planteatzen dugun benetako aldaketa bat, ez? Sektore feminizatuen egoera aztertu dugunean, Hego Euskal Herriko 183 hitzarmen kolektibo aztertu ditu, bai? Hitzarmen horietatik, bai, Labek ez dakite ezagutzen duzuen, baina orain egin dugun proposamena da soldata minimoarena da 1.400 € gordinekoa, bai? Eta orduan horren arabera aztertu egin ditugu hitzarmen horiek, bai? Eta 160 hitzarmen horietatik, 163 hitzarmen horietatik, 160 hitzarmen ia 1.400 € gordin baino gutxiago kobratzen du, bai? Gero, 1.400 € berako soldatak, orokorrean, hau da, gizonak eta emakumeak kontutan, eta ez bakarrik gizonak eta emakumeak, baizik eta sektore guztiak kontutan izaten baditugu,
kategorien 142,7 kobratzen du, ez? Baina sektore feminizatuan, ikusten duzu, ez? Ehunekoa asko saltuagoa da, bai? Eta hori garrantzitsua da. Gainera, dakizuen bezala, gure lan baldintzak eta gure eskubideak edo gure soldata zelakoa izango dan, hitzarmenen bidez adosten dira, hitzarmenak arautzen dute, ez? Ba, momentu honetan, Euskal Herrian, bueno, hegoaldean dagoen dagoen lan hitzarmen badago 8,3 ez ditu inoiz bere lan baldintzak hitzarmen kolektibo baten bidez arautu da. Langileen 8,3 ez ditu inoiz bere lan baldintzak hitzarmen kolektibo baten bidez. Beraz, horrek zer ekartzen duen? Badakizue, hori da prekarietatea, inseguritatea eta guzti hori, ez? Eta hoietatik 65% emakumeak dira. Eta gainera etxeko langileak, ez? Orduan egoera, ba ikusten duzuen bezala, ez da oso positiboa guretzako, ez? Gero daukagu genero arrakalak eta genero arrakalaren barruan, ba soldata arrakala, ez? 129,4 da, ez? Momentu honetan eta azkenengo 10 urteetan ez du hobera egin. Jarraitzen du datu berdinetan, hau da, badago hor, esan daiteke, bai aldaketa batzuk eman direla, hobetu dela gauza batzutan, baina ez da tendentzia ez da ona. Eta bueno, eta ez dugu hitz egingo pentsioen inguruan, ez? Hor ere argi geratzen da zelako genero arrakala dagoen pentsiotan pentsioak aztertzen badugu eta hor daukagu alargunen egoera bera ere, ez? Zeintzu dira sektore feminizatuak guretzako edo labentzako edo bueno, nik uste dut denak berdin kokatzen ditugula, ez? Zaintzak sektorea, zaintzako langileak eta zerbitzu pribatuak, ez? Adibidez, lehen esan dugu 1.400 euroko soldata minimo gordin horri den apostua egiten dugulako, uste dugulako hori dela minimoa bizitza duin bat izateko eta momentu honetan adibidez zerbitzu pribatuetako adibidez elikagaien sektorean 812 euroko bataz bestekoa da, ez? Orduan ikusten duzuenez zelako diferentzia dagoen momentu honetan, ez? Egiten dugun apostuan eta hori. Gero ja, sartzen bagara zaintza sektorearen egoeran, hau da, gure sindikatuan soziosanitarioa, bueno, soziokomunitarioa deitzen diogu. Bueno, zaugarri orokorrak esan dituzue, nik uste dut eta datuak eman dituzue, bai Nafarroan, bai Ipar Euskal Herrian eta bai EAen. Gainera argi geratu da, erantzunkizun publikoa dutela, baina pribatizatuta daudela gehienak. Eta hori, errealitate horrek, adibidez, badakigu, lehen esan den bezala, residentziak foru aldundien parte dira, baina ez etxeko zerbitzua udalena da. Beraz, hor badaude, zerbitzu guzti horiek publikoak dira, baina instituzioak egin dutena izan da pribatizatu. Azpikontraten bidez eta horrek ekartzen duen guztia, ez? Eta horra agertu den, nik uste dut oso grafikoa izan dela, agertu den nomina hori, ez? Nola, egun da badaudela zaintzaile batzuk lan egiten dutela edo daukatela kontrato publikoa zuzena eta besteak azpikontratan daudenak, ez? Adineko egoitzak, ez? Momentu honetan herrialdetan lan hitzarmenik gabe daude. 4 herrialdetan. Gainera, orain dela gutxi Bizkaiko maila bildu zen eta erantzuna, patronalaren eskutik jaso genuen erantzuna izan zen, ez dela momentua. Ez dela momentua, pandemia batean gaude eta ezin da. Ezin da, krisian gaude eta ezin dugu orain denbora galdu horrelako hitzarmenak negoziatzen, ez? Baina adibidez, metalekoak bai negoziatu dira, ez dakizuen. Ezin dira zaintzarekin lotutako hitzarmenak negoziatu, baina bai negoziatu daitezke edo onartu daitezke metalarekin lotuta daudenak, ez? Bueno, adineko goitzetan, hemen ni jaso dudana izan da, beraiek edo langileok transmititu diguten, ez? Egoeraren argazki txiki bat, ez? Beraiek esaten duten bezala langile ez nahikoak daudela, lankarga handia dituztela, hor dago ez banaz konfunditzen erratioen dekretua. Erratioen dekretu horretan, adibidez, adierazgarria da, erresidentzietan
mantenimenduan lanean dauden pertsonak ere kontatzen dutela. Hau da, ni baditut egun egoliar, hau da, garbiketakoak edo mantentze lanak egiten dituztenak ere kontatzen dute langileen kontratazio horretan, ez? Horrek zer esan nahi du, ba, azkenean erabiltzaileek ez dutela behar duten asistentzia jasotzen, gainera ezin dute parte hartu hartzen diren erabakietan, adibidez oso adierazgarria izan da, eta aztertzen badugu, lege ikuspegi batetik, adibidez, orain pandemia osoan zehar, adineko goitzetako, adibidez, bizitak kentzearenak horrek zer suposatuen. Eta gero, begiratu beharko genuke oso legala den. Zer azkenean, pertsona baten berezko eskubideak ukatzen ari zara, ez? Eta, bueno, azkeniek, eta nik uste dutan derrek ere aipatu duela, dekretuek berak ere oso ikuspegi ekonomizista privatizatzaile baten bitartez daude eginak, ez? Gero daukagu etxezetzeko laguntza zerbitzua, bueno, hemen ere ez daude itxarmenik, eta ez daudekate inolako asmorik ezertzeko hori negoziatzera. Hau da, gainera etxezetzeko laguntza zerbitzua, bai Bizkaian, bai Araban eta Gipuzkoan, modu ezberdin batean, orain dela bi urte, hiru urte egon ziren borroka sutsu batean lortzeko itxarmena, baina ez dute lortu. Gainera, etxezetzeko laguntza zerbitzuan aurkitzen gara, azkenean emakumeak direla gehienak, eta gainera emakume horiek adin bateko emakumeak dira. Orduan, beraien lan osasu eskubiak ez dira bermatuak, ez daude bermatuak, gainera ez dira bermatzen beraien lanaldiak bez. Azkenean, udaletzeak egiten ari direna da subasta bat horrekin, eta azkenean erabiltzaileei eslentzen dizkieten zerbitzu orduak ez dira nahikoak. Hau da, momentu honetan, adibidez, udal batzuetan dauden ordu zerbitzuak dira gehienez erabiltzaile bakoitzarentzako ordu bat, eta ordu batean jaso behar dute, behar dituzten, ez dakit ez, behar guzti horiek, behar guztiei erantzun behar zaie. Bai, fizikoak izan daitezkenak, baina baita ere emozionala, ze jende asko, bizi da bakarrik. Eta karo, horren aurrean, adibidez, etxezetzeko laguntzako zerbitzuko emakumeak, porque euneko oso altua dira emakumeak, igual euneko 80 baino gehiago, horren, hau da, orain pandemia edo konfinamendua, beraiek izan dira esentzialak izan den zerbitzu bat, eta beraiekin hitz egiten zenuenean, ikusten zuten, beraiek ere zelako lan emozionala egin duten, eta horrek zer suposatu duen, pertsona nagusi askorentzako, porque bestela ziren hemen egongo, beste egoera batean egongo lirateke ez. Ze ez da bakarrik osasun fizikoa, mentala ere oso garrantzitsua da ez. Bestetik daukagu etxeko langileak, nik uste dut atzo etxegin zala, etxeko langileen inguruan, badakizue, beraien lan baldintzak erregulatzen dira dekretu berezi baten gatik, gainera gehienak migranteak dira, eskubiderik gabeko emakumeak, badaude, ez dakite, oraindik ez ditugu, horretan ere datuak ez daude, oso gutxi daude, eta daudenak dira kontratu bat daukatenak, baina badakigu etxeko langileen artean gehienak ez daukatela kontraturik, ez daudela erregularizatuak, beraz, oso zaila da egoeraren argazki oso erreal bat egitearena, bai igual gauza batzuen inguruan edo elementu batzuen inguruan, baina beste batzuen inguruan ez, ez? Orduan, egoera, eta honetan zentratu naiz, ez, egero, aztertu dezakegu ere, adibidez, adin txikikoen dependentziaren arreta, esku hartze soziala, ze horrek ere zaintzan daude, edo baita ere, beste gizarte zerbitzu batzuk, azpikontratatuak daudenak, baina igual ez daukatela hain harreman zuzena zaintzarekin, baina badaukatela ere, ez. Orduan, ni zentratu naiz adineko egoitzetan, eta zentratu naiz etxeko langileena, eta etxeko zerbitzua barkatu, eta etxeko langilean, uste dudalako direla oso adierazgarriak beraien egoerak, eta uste dugulako ikuspegi sindikal batetik lehen lerrora eraman direla beraien esentzialtasun hori aldarrikatuz, baina guk ere lehen lerrora eraman nahi ditugu, beraien prekarietatea borrokatzea ezinbestekoa delako, ez? Eta, pizkat, honen aurrean zer planteatzen dugun? Horrekin, elementu ezberdinak, bai, gu esan dan guztiarekin ados gaude,
Baina, uste dugu, hau da, gu badakigu, Euskal Herriko zaintza sistema publiko eta komunitario bat osatu behar dugula, hori definitu behar dugula, porque, claro, horrek esan nahi duena ere, bueno, jartzen garenean bai batean, diseinatzen nahiko lan, haber lortzen dugun zerbait zehatza planteatzearena, ez? Baina uste dugu ere, egungo egoerari erantzun behar diogula. Hau da, egun, gure ikuspegitik, ikuspegi sindikaletik, ezinbestekoan, bueno, erantzun behar diogu emakume hauen lan baldintzei, ez? Eta horretarako, ba, bueno, gu baditugu, baditugu, bueno, elementu batzuk uste ditugula, aipatu beharra ditugula, ez? Alde batetik, zaintza lan guztien duintasuna ziurtatu behar dugu, bai? Aitortza politikoa, ekonomikoa eta soziala eskatuz, horrek zer esan nahi du? Bukatu dela negozioa, remunizipalizazioaren bitartez etxez etxeko laguntza landu behar dugula, eta beste motatako proiektuak, ze remunizipalizatzea ez du esan nahi komunitario ezin dela izan, baizik eta gauza asko egon direla horren aurrean, ez? Zaintzaientzako eta zainduak diren pertsonen duintasuna izan behar da gure lehentasuna, eta horretarako lan baldintzez gain zainduak diren pertsona horien parte hartzea sustatu behar dugu. Beraiek dira ere honen sujetoa, eta beraiek ere badauketela zer izanik, ez? Bestetik lan baldintza egokia, pues, negoziazio kolektiboan kokatzen dugu gure lehentasuna, ekintza sindikalaren bitartez, baina ezke behar dituguna dira hitzarmenak. Hitzarmenak sinatu, adibidez, Araban eta Nafarroan estatuko hitzarmenarekin daude, eta horrek danau dakigu zer suposatzen duen. Oda, Arabakoa ez da, Gipuzkoa oraindik ez da sinatu, 2012-tik, eta adibidez Gipuzkoa, Bizkaikoa, bai 2020 arte, bueno, heldu zan, hor egon zan borroka zehatz bat, eta hor lortu zan gauza batzuk lortu ziren, baina 2020-tik aurrera ez dira aurrera pausurik eman, eta ez dira, ez dute nahi, ez dute nahi, eta horren aurrean ba, guk oso bueno, uste dugu ekintza sindikala ezinbestekoa dela, ez? Zaintza lanak publifikatzea, negozioarekin bukatu behar delako, eta hori nik uste dut denak esan dugula, ez nahi sartuko edo, ze uste dut ja minutuak bukatzen ari zaizkidala. Bestetik, zaintzaile guztien erregulazioa, eta hemen dago zaintzaile bat ere eskubide gabi, eta hemen ari gara elabetik eta beste elkarte batzuekin hitzarmen kolektiboaren aldeko dinamika bat sustatzen, bai? Gaude etxeko langile ezberdinekin, ba, pixka bat, bueno, bide bat marrasten, ba, ia nola lortuko dugun hitzarmen hori Euskal Herrian, ba, ba, bueno, urrengo urteetan, ze uste dugu azkenean beraiek direla, bueno, inseguritatea, indarkeria, bueno, ez da gizien bagauza izan dezakezkegu, ez, etxeko langileen egoerari buruz, ez. Eta guztia hau nola egiten dugu, ba, uste dugu alde batetik, bai, Euskal zaintza lanak aitortu behar ditugula, lehen bai lehen, eta horretarako alde batetik gu sindikalgintzatik eta langileen babesari begira eta langileen borrokari begira gure bidea egin behar dugu, baina badagola elkarrekin egin behar dugun bide bat, eta da esan dugun zaintza sistema hori definitzeko bidea egin behar dugu, eta bide hori egin behar dugu denak batera, uste dute horre, ez dakit, ez, aliantza soziosindikal alderdiekin eta egin beharko genuke Euskal Herriari begirako, ba, bueno, eman behar den bide oso hori egiteko, ez? Baina, bueno, hori orokorrean, baina baita ere, egon behar dira adibidez, ba, igual momentu honetan, gure lehentasuna izan, bardo ratioen dekretua aldatzearena, adibidez, EAEN. Pues, bueno, guazen horretaz ere, aliantzaren ikuspegi batzuetatik, begiratzera eta ikustera zer egin behar dugun eta nola egin behar dugun, ez? Bakoitza bere papera dauka mundu honetan, jendarte honetan, eta bakoitza bakigu zein den gurea. Beraz, uste dut, garrantzitsua dela aliantza hori bermatzearena, ze badaude pertsona asko eta konkretuki emakume asko oso gaizki pasatzen ari direla, eta prekarietate oso gordinean bizi direnak, eta nik uste dut merezi dutela eta merezi dugula. Eskerrik asko. Oso, ongi eskerrik asko zuri. Orain galderetarako tarte bate irekiko dugu, bai, aukera izan duzue hitzartze ezberdinetan zehar galderak bideratzeko, orduan niri ona tabletonetara bideratu dizkidate. Patri, zurekin hasiko gara, zuretzat zuzendua, lehenengoa. Gobernuan gaudenean aldaketarako norabidea hartzen dugu. Gobernu aldaketa dagoenean, ordea, emandako urratsak bertan behera geratzen dira.
Nola egin behar dugu gobernu eraldatzaileak ditugunean, zaintza eremoko aldaketa horiek denbora mantendu daitezen? Gobernuan dagoena dagoela, irabazitako eskubideak direlako? Bueno, ba, zaila egiten zaite, erantzutea, ezen, bueno, da galdera potoloa eta honen inguruan asko hitz egin genezake. Baina, bueno, nik uste alde batetik eta lehen asko aipatu dudana da, errealitatea ezagutaraztea etengabe, ezen horrek emango digu indarra, ez? Mai gainean jartzeko zer duen garrantzia momentu hontan, ez? Eta hori da nik uste dut gobernu batzuen estrategia, ez? Zaintzaren eremu gehienak arlo pribatuan jarraitzen dute, eskutatzen dira, eta orduan, bueno, ez daude behartuak behar horiei erantzuteko, ez? Eta gure ardura da, bueno, diskurtzoa kalean egon behar da, eta nik uste dut gaur hemen guztiok esan dugu, hori sistema publiko hori oso ondo diseinatu behar dugu, zer nahi dugun, zen norabidea, eta behin diskurtzoa edo behintzat helburua izan da, errezago egingo zaigu, eta bueno, gehiengo bat lortzen bada, eta momentu honetan ikuste dut badaude arriskuak, baina ere bueno, alternatibak eta aukerak, zen pandemia honek garbi edo utzi geratu da, ez, honetan, bueno, pues hainbat zaintza ezinbestekoa direla, eta sistema publikoaren garrantzia, ez. Baina, nik badu sentsazioa hainbat gobernuetan eta adibidez Nafarroko gobernuan, esate baterako, ari dira berriro estaltzen pandemiak agerian utzitakoa, ez? Ta orduan hori da bueno, pues, gure ardura eta behintzat hemen bueno, pues, hori hemen esan den bezala aliantzak sortu behar dira bai kalean, bai administrazioetatik, agenda politikoan egon behar da eztabaida hau, eta honen inguruan, bueno, pues, diskurtzo homogeneo bat, eta hegemonia lortzeko, bueno, pues, kriston lana dugu erronka handia, baina, bueno, pues, ekiditeko gero aurre pausoak zentzu honetan. Ez. Osongi, urrengo galdera laudiotik idazte dute, nahi duenak erantzuteko, beraz nik botatzen dut, eta nahi duenak ardezala. Zein estrategia landu behar dugu zaintza publikoa, komunitarioa eta pribatua uztartzeko? Pribatua kooperatiba gintza ulertuta adibidez? Bueno, nik erantzungo dut. Bueno, a ber, orgakoa eta aurreko egun, bueno, atzo aterazen eztabaida hau, Kakunek ere aipatu du, hor, badugu buruan zer nahi dugun, nora joan nahi dugun, eta definizioa daukagu. Sistema publiko komunitarioa. Baina horretan murgildu egin behar gara eta hainbat gauza zehaztu behar dugu. Eta zehaztapen, lehenengo zehaztapena izan behar du. Zer den publikoa edo zer izan behar duen publikoa, ze zerbitzu, ze prestazio izan behar duen, guztiz publikoa. Eta hau ez da oso revoluzionarioa, adibidez. Gizarte zerbitzuetako 2008ko legean, zehazten dira, oso gutxi dira, ze zerbitzu izan behar dira kudeaketa zuzenekoak, 2008ko legean. Oso gutxi dira, balorazioa, jarraipena, derivazioak, horiek publikoak izan behar dira, baina, bueno, ez da hori, eman da. Bueno, hori oso gutxi da, zabalduin beharko litzateke berez, zer izan behar duen publikoa, zer izan behar den komunitarioa eta zer den komunitarioa. Zeren batzuetan, hor badago eta atzo ere aipatu zen eta kontzeptu asko gustatu zitzaidan, komunitatearen mitologia. Non ehundu diren komunitate horiek, non ez diren ehundu, zeren kasu askotan komunitate horiek ez dira praktikan existitzen. Edo ezagutu genituenak gazteak ginenean desagertu egin dira nola errekuperatu, eta zer izan behar den, zerbait izan behar baldin bada, pribatua. Eta pribatua baldin bada ze baldintzetan. Kooperatibaten bitartez bakarrik, kooperatibak eta beste erlazio batzuk ere eta ze terminotan egin daitezken guzti hori eztabaidatu eta finkatu behar da, eta ez da ezer errevoluzionarioa. Hemen lege mailan limite askokin egin zan orain dela 12 urte. Igual horrekin, nik ez dituzte
sistema publiko, komunitario eta pribatuari buruz hitz egin behar dugula. Nik uste dut dela, sistema guk zaintzari erantzuteko behar batzuk izango ditugu herri bezala, ez? Herri bezala, eta orduan erantzun bat eman beharko zaio, eman erantzun hori publikotik eta komunitatetik erantzungo diogu. Horrek esan nahi du, bai egongo direla zaintzaile profesionalak edo seguramente egongo dira, porque bestela ez dut uste lortu aurrera egin. Eta hori, erregulatzen bada eta kooperatibitatez egiten bada modu egoki batea, ba primeran, ez da pribatua, nik ez dut uste pribatua izan behar deni, baizik eta gu bai izango ditugu zaintza, eta gero eta argiago dago, denbora aurrera dijoala, eta gero eta nagusiagoak izango garela, Euskal Herri honetan, eta zaintza beharrak oso handiak izango dira. Eta hitz egin da bakarrik dependentzia handia daukaten zaintzari begira. Gero ja egunerokotasunean denak beharko dugu zainduak izatea gure bizitzako momenturen batean, eta guk ere zaintzaileak izango gara. Oda nik ez nuke hitz egingo pribatutaz, behar horiei erantzuteko, kooperatiba izan daiteke forma juridiko egoki bat, baita antolakuntzari begira, badaude olako esperientziak. Euskal Herritik kanpo, Euskal Herrian eta orduan, igual izan daiteko horrelako planteamendu bat egon behar duela. Baina nik jakinda, lehentasuna izan behar dela, zerbitzu publikoak izan behar direla, publikatasun hori ezinbestekoa dela. Hor, ezberdintu daitezke, eta igual hori da jorratu beharko bidea, ez da, alde batetik, bermean eta beste alde batetik horniduran. Hau da, berme publiko izan behar du, nire zaintza beharren bermea publiko izan behar du, eta berme hori publikoa nola hornitzen den kasu batzuetan, kakunek aipatu kooperatiben bitartez izan daiteke, ez? Baina bermea azkenean niretzako publiko izan behar du berme hori, zeren, ez zuk esaten behar dezu, ez publiko eta komunitarioa, baina antolakuntza edo aukera komunitaria hori leku batzuetan egundu eginda eta beste batzuetan ez. Eta nire zaintza bermea ezin du horren araberakoa izan. Osoi, badokat Itziarrentzat ohar galdera bat, Oianak esaten du, nik soilik Itziarri eskerrak emanen izkion, badakitze utxune dagoen Ipar Euskal Herrian, datuei dagokionean, eta guztia bildu izana kriston ekarpena eta da diagnostikoan sakontzeko. Eta galdetzen du, ea pentsatu duzuen guztia bildut artikulu batean argitaratzea, ze bere ustez oso erabilgarria ditzateke. Orain, jakingo dezuten bezala sortu dugu EH Baien baitan biltzar feminista. Eta orduan gure asmoa hori da, igual landu pizkat gehiago hori eta publikatu edo ikusiko dugu, baina ziur aski izango da, bilgune feministako lehenengo lana. Oso gi. Ba, denentzat beste galdera bat, Nuriak botatzen duena, ametxe egin dezagun pixka bat, Euskal Errepublika baten, zein neurri struktural aplikatuko genituzke egoera irauli asmoz? Norazten da. Galdera potoloa, eh? Bai, oso potoloa, nik uste dute oso zaila dala pixka bat, ez? Nola irauliko dugun, nire ustez... Karo, igual momentu honetan eta guri tokatu zeiguna izan da, errealitatetik, egungo errealitatetik ara, eltzerako bide horretan, ze gauza ditugun edo ze mugarriak izan behar ditugun, ez? Orduan, nik bai argi daukadana da, horrelako Euskal Errepublikari buruz ari garenean, eta zaintza sistema horrek ere, bizitza erdigunean kokatzen duen zaintza sistema bat izango da, non denak izango garen zainduak, denak izango garen zaintzaileak, eta bermatua egongo da gure bizi proiektu aurrera eramateko aukera guztiak. Hori praktikoki nolakoa da? Esan geratuko garela egun batean eta mintegi bat egingo dugula horren inguruan, ez? Berezia. Beraz dena egiteko, osoki. Anderrentzat, Agurtzanek Usurbiletik, esaten du, Patrik aipatu du ezinbestekoa dela eredu aldatu eta erdigunean pertsona jartzea. Guk Usurbilen zaintza eredu aldatzeko parte hartze prozesu bat abiatzera goaz, orain aurrelanketa batean gaude eta hainbat bilera egin ditugu. Enpresekin, langile profesionalekin, senideekin eta komunitatearekin. Langileen eskaera argia da, ratioa eta denbora ezabatzea. Nola egin hori udaletik, Ander, egun dagoeneko legeak kontutan hartuz. Eta bestetik, ikusten dugu azken urteetan, etxez-etxeko laguntza behera egiten ari dela, eta senideak euren kontutik ari direla pertsonak kontratatzen. Kasu gehienetan migratzaileak, merkeago,
aurkako txarten zaielako. Bai. A ber, nik uste, gure esparru, oza, gure markoak, egungo markoak, erkidego markoak, ja, agorpen edo muga batzuk dituela, baina muga bat hoien barruan gauzak egin daitezkela, eta neurri asko hartu daitezkela. Bueno, ez naiz, hoiekin, bueno, ez ditut banan-bananin aipatuko, baina horrek bide bat usten digu. Berak, bereziki aipatu etxez-etzeko laguntza zerbitzuaren gakoa. Hor, gakoak dira, intentsitatea igo, gaur egun aurreikusten ez diren zerbitzuak edo arreta txertatu, adibidez, etxez-etzeko laguntza zerbitzuan daukagun arazo nagusia bat da, ikuspegi relazionala ez dela lantzen, adibidez. Nik ezagutu izan dut etxez-etzeko zerbitzu, laguntza zerbitzuak non ayuda al paseo aurreikusten zen, paseoak ematea. Gaur egun hori ez da errealitatea gure zerbitzuetan. Claro, zein da arazoa, erkidegoan ez dago etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren erregulazio orokorrik. Naiz eta legean aurreikusita dago. Zerbitzu hain garrantzitsu batek ez du erregulaziorik. Bale, aipatzen duen, intentsitate ordu kopurua igotzea, bigarrenik zerbitzu mota ezberdinak aurreikustea, eta hirugarrenik kopagoa jaistea. Eta guzti hori, baita ere, langileen lanbaldintzak hobetuz. Eta hor, itzar, claro, ez dago, ez hitzarmenik, ez Araban, ez Bizkaian, ez da Gipuzkoan, eta hitzarmen bakan batzuk dauzkagu udaletxe batzuetan, eta batzuk, bueno, igual eredugarri izan daitezke. Oso gutxi dira, baina batzuk, ba, bueno, elementu interesgarria dauzkate udal mailan txertatzeko. Oso, gi. Patrizia eta Anderrentzat, hurrengo galdera hau, Arantzak botatzen du, egungo eredua aldatu behar dela argi dago. Askotan, entzuten da, adinekoek nahi dutela etxean zainduak izatea. Eta erakundeetatik mezu hori ere helarazten da, etxean zaintzeko apostua eginez. Gure eredu alternatiboan, etxean zainduak izateko, etxean markatu zainduak izateko aukera, nola planteatzen duzu, eh? Bueno, nik uste dut badaudela alternatiba asko, eta da, orain momentu honetan maiganean jarri behar direnak, ez? Eta, bueno, bereziki hori, ez, pertsonengan, ez, oinarritzen bada arreta, bai ala bai, eta hori, bueno, pues, inkesta gehienek esaten dute adineko pertsonek jarraitu nahi dutela etxean, euren etxetan, eta gero, pues, euren inguruetan, ez. Eta orduan, bueno, izan daitezke, etxez-etzeko laguntza indartzea, guk adibidez, eskaera hori egin dugu, eskatu dugu Nafarroan ikerketa sakon bat egitea eta identifikatzea zeintzuk diren utxuneak. Osea, nola da posible olako behar bat izatea eta asteburuetan zerbitzu hori ez bermatzea. Hori ulertezina da, ez? Tarduan, pues, arratzaldetan, asteburutan bermatuko bagenu zerbitzu hori, pues, badakigu askoz gehiago erabiliko genuke momentu honetan oso gutxi eta gero eta gutxiago erabiltzen ari da horrengatik. Ez diola erantzuten gaur egungo errealitateari, ez? Hori alde batetik. Eta gero, bueno, guk momentu honetan ikusten dugu oso oso importantea programa bereziak jarri behar direla bai auzoetan eta bai herrietan, ez? Eta adibidez, Leitzaldean egin daien programa da pizkat beraien artean zaritu eta auzokiden arteko harremanak egitea, badakigu hori, arreta integrala egiten bada batzutan behar sozialak bermatu behar dira harremanak eta batzutan bakardade egoerak oso-oso larriak dira. Eta are gehiago momentu honetan, ez? Agerian geratu dira, eta horri erantzun behar zaio. Tarduan, programa berezi horiek egiten badira, edo demagun pues, Berriozarren egin duten bezala jubiloteka bat, ja sortzen ditugu, ez? Modu naturalean, ez? Tokietan, gune batzuk, eta gune horietan jendea elkartzeko aukera eta zaretzeko aukera izango du. Horrek esan nahi du, gero joaten bazara etxera, eta beldurra baldin baduzu edo, keskaren baldin baduzu, agian ja izango duzu kontaktu bat, ez, badeitu alizateko, eta bueno, badaude mila alternatiba, eta badaude mila proiektu komunitarioak, eta mai gainean jarri behar ditugu, eta bueno, aztertu, bueno, pues, toki bakoitzean zein den egokiena, ez. Orain, adidez, bueno, pues,
Nafarroko gobernuan zabaltzen ari da edo badute proiektu bat mahai gainean da teleasistentzia egiteko. Bueno, ez dago gaizki, hori adibidez izan liteke zerbitzu bat, ez? Martxan jarri nahi duen zerbitzu bat. Baina benetan esaten dugu honekin bakardadea eta hainbat utxune ez ditugu konponduko. Eta nik uste, osea, administrazioak sustatu behar ditu harremanak jendearen artean eta komunidadean sortutako programak. Eta hori da, behintzat, gu Nafarroan sustatzen ari garena. Ez? Pues, gero, kontziliaziorako ere programa batzuk, aizialderako adibidez Berriozarren ere pandemian, ez? Pues, adineko pertsonak pues, elkarrekin egoteko, bueno, geratzen ziren edo planteatu ziren gune seguruak, ez? Parke bat itzi zen eta parke hortara bakarrik joaten zen adineko pertsona. Bada bakarrik bermatzeko segurtasuna, ez, bada ere sortzeko gune bat non beraien artean elkartzeko eskubidea edo izango dutela, ez? Eta orduan, bueno, badaude mila aukera, kontua da, ez dutela garatu nahi. Eta gero, bueno, kohauzinak, gu ereten gabe esaten ari gara, etxe kolaboratiboak hemendik aurrera hori, guk ere zaintzeko beharrak izango ditugu, pues, olako ez, arkitekturan ere aldaketa asko egon behar dira, eta etxe bizitzetarako ereduak ere, errotik aldatu behar da. Hau Europan oso garatua dago, eta hemen, pues, momentu honetan ez dago. Ez. Kakun, zuretzat urrengo galdera. COVID-aren bueltan, aho bete dabiltza gobernu nagusiak eta patronala, zaintzalan eremu esentziala izan da, lehentasunezko eremu izan behar dela. Ordea ez da urratxik ematen ari norabide horretan. Borroka sindikaletik ez aldira aliantzak eraiki behar lana eta enplegua binomioa apurtu eta zaintzen eremua demokratizatzeko. Klausula sozialak tresnetako bat dira horretarako? Bueno, guk argi daukaguna da, eta orain bai, labetik ari garen programa sozioekonomikoan adibidez hor kokatzen dugu, ez, lana eta enplegua, ez, lana bere osotasunean ulertuta, eta gainera zaintza lanak batzuk daude enpleguaren barruan, plegua, eta bestea dago eremu pribatu horretan, ez, eta guk bai uste dugu hori demokratizatu behar dela eta aitortu behar dela, ez. Klausula sozialak izan daitezkela horretarako erraminta bat, ba, segun eta zerren aurrean kokatzen garen. Momentu honetan, gure ustez, lehentasuna izan behar duela, instituzioak onartu behar dutela zein dan beraien papera, eta beraien papera bete behar dutela. Ez? Eta horren arabera uste dugu, adibidez, ba, bueno, badaudela tresna arautegi batzuk aldatu behar direla, horretarago bar, dekretu batzuk, edo baita ere, etxez etxeko langile zerbitzuari begira, badibidez hor, guk uste dugu publifikatu beharko liratezkela herri guztietan, eta horretarako badaukagula aukerarik egon dira, eta badaude, ez dakitez, adibide batzuk, ez? Orduan, klausula sozialak, bai, izan daiteke tresna bat, gauza batzuk, bueno, bideratzeko, ez? Baina gure ustez, asko zere ausartagoak izan behar gara, egia da, aliantza sindikala egon behar duela horretarako, baina ere soziala, ze bestela komunitate ezin da sortu, ze hori lehen nik ados nago, leku batutan komunitatea sortuta dago, baina beste batutan ez, eta hori oso zaila da. Eta uste dut, izan daitezkela, tresna bat hori lortzeko, baina gure bidea askoz ere, ez dakit, ez, zehatzago izan behar da, eta eskaerak oso zehatzak izan behar dira. Ez, guretzako adibidez, hitzarmenen borroka hori oso garrantzitsua da, eta horregatik, bai urtarrilean 26an eta bai martxoaren 4an, atera ginean sektore soziokomunitarioarekin, edo Nafarroan egin zen mobilizazio bat residentzietako lan hitzarmenen inguruan. Ez. Ondan, uste dugulako, momentu honetan egoera oso kaskarra dela, eta orduan urgentziazko erantzun batzuk beharrezkoa dira, ez? Adibidez, klausula horiek zinbestekoak dira bai, baina adibidez, momentu honetan, ratioen dekretua izan behar da gure lehentasun bat, zergaitik, residentziako langilea daudelako dauden bezala, 7 minutu zaindua izan behar den pertsona bakoitzarentzako, 7 minutu, hori ezinezkoa da, hori ezinezkoa da. Ordan horreri buelta bat emanko dio, eta hor nik uste dut, hor datorrea aliantzarena, eta hori. Eta gero nik uste dut, esan duzuena, sartuko naiz beste galdera bat, ez? Nik uste dut adibidez, zaintza bermatu alizateko, esan duzun espazio, harreman espazioak ezinbestekoak dira.
Eta hor adibidez, instituzioak ere badaukate bere egitekoa. Harreman espazioak izaten dizu, da, gaur egun, eguneko zentroak oso modu konkretuan, ez? Definitua daude, edo hori, dago, joe, pues igual izan marko liratezke eguneko zentroak bakarrik dauden pertsona horiek espazio bat izateko harremantzeko, beraien auzoan, beraien. Da, oso garrantzitsua da harreman hori bermatzea, eta ja... Oso ongi. Ander, zuretzate urrengoa ebak egiten du. Cuando gobernasteis en la Diputación de Gipuzkoa, adoptasteis decisiones para visibilizar y dignificar el ámbito de los cuidados, comenzando por los contratos. Pero fuisteis denunciados por las patronales y la derecha vasca. Cuando volváis a gobernar, ¿qué estrategia activaréis para que los cuidados, siendo el centro de las políticas públicas, se vean democratizadas? Pues nos meteremos en el mismo lío otra vez. ¿Total? ¿No? No hay tres denuncias sin cuatro. Creo que fueron tres denuncias de diferentes administrativos. Civil y penal, incluso se llegó al penal también y todas sin éxito por parte de la patronal, una postura totalmente política, ya que conseguimos que sí que las empresas, incluso que pertenecían a esa misma patronal, participaran. Yo creo que la estrategia está más o menos trazada, yo creo que las claves un poquito también se pueden intuir. Tenemos que, había una cuestión que decía Patricia, ¿no? Patricia partía del diagnóstico de decir qué ha hecho UPN con el sistema para darle la vuelta. Bueno, nosotros estamos viendo cómo esa política UPN, sobre todo desde el 2015 a esta parte, es la que se ha implantado en la comunidad autónoma del País Vasco. Lo que se está haciendo con los cheques servicios es tremendamente grave. Estamos hablando de 3.000 familias que meter una plaza en la red pública, ya no digo una plaza de gestión directa, una gestión concertada, es decir, en su conjunto una plaza en la red pública, una plaza recibiendo un cheque, con las consecuencias que veíamos, ¿no? Entonces, todo eso hay que revertirlo. Es decir, hay que hacer un plan de choque para revertir y desandar esa contrarreforma que nos están imponiendo. Tremendamente grave, insisto. Ya no estamos en el debate, no nos han situado en el debate, que esto es muy importante, ya no nos han situado en el debate si una plaza de la red pública es de gestión directa o gestión concertada. Es que estamos en el extremo más mercantilizado, es decir, desaparece la responsabilidad pública, te doy un cheque y tú vas a resolver el problema, la familia y, por tanto, las mujeres que hasta ese momento han estado asumiendo ese cuidado, van a resolverlo en el mercado. Es un problema de la familia con el mercado. Yo a ti te doy un cheque y hasta ahí, y ahí se termina la responsabilidad pública. Claro, ¿cómo se abarata todo eso? Pues lo hemos visto. Es decir, cada vez que yo decido no abrir una plaza pública, desaparecen dos puestos de trabajo de dos cuidadoras con una nómina de 2.000 euros, el ejemplo del Instituto Foral de Bienestar Social, y ese mismo trabajo se desarrolla por parte de una persona que no alcanza los 1.000 euros. Luego harán campañas desde el gobierno vasco diciendo, ¿quién cuida? Bueno, pues se cuidan en esas condiciones y todo eso es fruto de decisiones políticas. Aquí hemos recibido otro comentario que dice que el debate debería ser servicios a dependientes de máxima calidad, centros residenciales felices, sin maltratos, y que el protagonista sea la persona cuidada en centros públicos y en privados. Se necesita humanidad y buen hacer de las cuidadoras. Se teoriza mucho y las personas dependientes jóvenes necesitan una serie de servicios variados, quieren libertad de elección. Veo que se habla de personas dependientes, pero no veo a ninguna persona dependiente. Entonces, sin más, queríamos aclarar que, bueno, atzo bertan izan genuela dependienteen, zaintzaileen, arrazializatuen eta sare komunitarioen presentzia, eta haien ahotsa entzuteko aukera izan genuela. Eta gaurko panela zehazki hasieran komentatu dugun bezala ere mu edo esparru publikoari eragiten diola eta ikuspegi bueno, publiko eta sindikaletik eta hori da arrazoia. Bale, ados besterik gabe argitu nahi genion hori pertsona horri. Eskerrik asko ala ere komentarioagatik, oharragatik. Jarraitzen dugu, bueno, galdera bat denei, bai? Nahi duena kartu dezala. Amurriotik dator, zaintzen industriaren aldekoa zarete, nola eraiki behar litzateke? Zein baldintza laboral, kontratual, administratiboren baitan, zaintzen industriaren aldekoak zareten galdetu. Ze kontzeptu, eske ez da, ze kontzeptu taz ari dela. Nola eraiki beharko litzateke. Zaintza industria kontzeptu horretan ez dakit zer daukat buruan. Zer dan berrikuntza, da ardapen orokorra, eske ez dakit. Bueno, ba, Murriotik idatzi duenak argitzen baldin badigu, bitartean beste bat emango diogu paso. Bai, Ander, zuretzat, Arantzak, EAN ditugun hiru sistemen aurrean, zein alternatiba planteatzen dugu? Bueno, baduzagu gaur egungo markoan erramintak egoera hori edo desekilibrio desberdintasun horiei bide emateko. Gainera, 2008ko legeak hori zuen helburu bat hori izan, desberdintasun horiei aurre egitea. Baina, esan beharra eta onartu beharra daukagu bide progresibo hori, gaur egungo arduren banaketa horrekin porrot egin duela. Beraz, guk uste dugu ja epe ertainera sistema beste erakundetze
bat behar duela eta aintzat hartu behar dugu nola eraiki izan osasun sistema eta hezkuntza sistema. Eta hori buruan izan da beste erakundetze bat behar dugu. Ba, zurekin jarraitzen dugu, Ander. ¿Qué pasa con las personas en situación administrativa irregular? Muchas mujeres son cuidadoras explotadas e invisibles, pero ¿quién las cuida a ellas? Cuando enferman, pierden el trabajo, necesitan de un cuidado concreto. La administración las revictimiza. Sí, no, es un problema. Yo creo que además Kakun, yo no sé si es una pregunta más, porque Kakun ha visibilizado esa, en su presentación, ha visibilizado esa situación de decir, muy bien, es decir, tenemos una precariedad en el cuidado y a la extrema precariedad cuando son mujeres migradas en situación irregular y es un problema donde la administración tiene que actuar. Ha dado Kakun algunos elementos que hay que abordar. El primero de ellos es regularizar su situación, evidentemente, hay que regularizar su situación y hay que intervenir. Y son situaciones de especial vulnerabilidad. Aquí hablamos de la relación entre cuidados y cuidadores. Muy bien, hablemos de esa relación, pero esa relación tiene que ser en pie de igualdad, porque si no nos podemos encontrar, como nos hemos encontrado muchas veces, que es la situación de quien requiere cuidados y de la proveedora de cuidados, es una relación desigual. Y en esa relación desigual se dan elementos de explotación, desde quien es cuidado a quien cuida. Por lo tanto, eso también hay que mirárselo y regular todo ese espacio para esa relación que bien, que se desarrolle igual en la esfera privada, pero que sea en igualdad de condiciones. Yo creo que ahí está la pelea por el convenio que están haciendo algunas asociaciones de trabajadoras del hogar. Es importante que la tengamos en cuenta y que pues bueno, que sea en parte también de nuestra, por lo menos en el LAB lo tenemos muy claro, que tiene que ser parte de nuestra lucha sindical, porque están ahí, son parte importante y cada vez hay más personas que están en esa situación en nuestros pueblos y en nuestros barrios. Yo, bueno, sobre este tema también, que es una cuestión que en Nafarroa nos preocupa bastante, porque es cierto que nos encontramos en situaciones de auténtica esclavitud y yo creo que la Administración en este caso está mirando demasiado hacia otro lado, ¿no? Se ha comentado aquí que es muy difícil tener esa radiografía, ¿no? esa realidad que estamos viviendo, pero sí que bueno, nosotras hemos insistido en ello y desde luego por parte de H. Bildu sí que hicimos una propuesta de conocer, ¿no? y una petición muy concreta al INAI para que haga un estudio sobre esta cuestión. Sabemos que no nos va a dar una radiografía real de toda la situación que tenemos, pero sí que nos parece, por eso insistía, ¿no? Y ayer también se decía mucho de lo que no se habla, no se conoce y entonces yo creo que una de nuestras labores, ¿no? Si no estamos gobernando, que es el caso, en los tres territorios, nos corresponde hacer esa labor, ¿no? Visibilizar todas estas situaciones y nos corresponde pedirle también a la Administración que esta realidad se ponga encima de la mesa y para eso necesitamos unos diagnósticos. Luego ya podríamos entrar en qué tipo de diagnósticos van a hacer o qué tipo de soluciones, ¿no? Pero bueno, por lo menos ponerlo encima de la mesa. Nosotras hicimos esa petición, en principio ese estudio se está realizando, en un periodo breve tendremos las conclusiones, bueno, y en relación a eso por lo menos tendremos dónde agarrarnos y tener algo para analizar y para proponer determinadas cuestiones, ¿no? Pero es una cuestión que yo creo que tenemos que poner encima de la mesa y que tiene que ser prioritaria desde las administraciones. Bueno, ba, denbora bukatzen ari zaigu, baina laudioko azalpena berak idatzetako orain. Zaintzen industria aipatzen da, baina zein parametroren baitan sortu beharko genuke. Esan nahi dut, industria aipatzean garrantzia ematen zaiola dirudiela, baina eraikiko den hori justizia, herritartasuna eta pertsonak zentroan jarriz egiten da. Edo berriro ere, eremu urratzailea izan daitekela. Horregatik, zaintzen industria justo eraikitzeko zein oinarri aktibatu behar liratekeen. Eskuartze publiko-pribatutik, eragile sindikal eta emakume talde feminista hirugarren sektorearekin batera, ez dakit argiago geratu den. Bere galdera nik uste dut industria, zaintza industriarekin, kontzeptu horrekin katramilatu garela pixka bat, baina galdera dela, hori, nola aktibatu behar diren oinarri horiek, eskuartze publiko-pribatutik, eragile sindikal eta emakume talde feminista hirugarren sektorearekin batera, edo nola. Nik uste dut hor, bintzat nik nire aurkezpenen esan dut, ez? Badaukagula behar bat, eta da, aliantza sozio-sindikal hori sortzearena, definizio hori eta oinarria jarri alizateko. Eta gero ere, egongo da parte instituzionala, ere parte izan beharko da, ikusteko ze bitartekoa jarri beharko ditugun martzan, baina uste dut gaudela, en el paso previo, ez? Bai, aliatu behar gara, aliantza hori ezinbestekoa da,
erantzun behar diogu momentu batzuetan urgentziazko neurriei, baina goazen hitz egitera zertaz ari garen. Ze zaintza erdigunean jartzearena oso hitz potoloa da, eh? Bai, nik horregatik esan dut lehen, ez? Nik uste dut zaintzen beharrak identifikatu behar ditugu, guztiak, zer orain ikuspegi oso partziala da dugu, behintzat administrazioetan, eta orduan, hortik, behin izan da, kontzeptu hori oso garbi, diseinatu beharko dugu, zeintzu diren baliabideak bermatu alizateko. Eta, bueno, prozesu horretan ikusiko ditugun zeintzuk diren ezinbesteko baliabideak. Eta, bueno, horretan bai nik ikusten dut, komunitario defendatzen badugu, hori bai gizartearekin egin behar da, ez? Eta bereziki, nik berriro azpimarratu nahi dut oso importantea dela komunitarioaren zera, kontzeptua ere garatzea, eta horren inguruan, bueno, pues, aliantzak sortu, ez? Oso, gi, ba, beste zerbait gehitu nahi baduzue, beste laiztera guaz, eskerrik asko zuen hitzartzen gatik. Edukiz jositako hitzartzeak izan dira, saiatuko naiz pixkat labur biltzen entzundu zuena. Bueno, Patrik eskuinak utzitako aztarnak azaltzen hasi da, eta eredu asistentzialaz ere aritu da. Nafarroan aldaketa heldu zenerako momentu horretan eman diren, hasi zen ibilbideaz aritu da ere, zen megazua publifikatu eta bi mugarria aipatu ditu. Errealitate sozialaren behatokia eta berdintasun foru legea. Bitresna ezinbestekoak zaintzari aurre egiteko, naiz eta orain, berak esan duen bezala, ez dauden, edo ez duten beharko luketen jarraipena. EH Bilduren ekarpenak ere aipatu ditu, eta bueno, zaintza ereduak zehazteko beharra, hori izan da Labok aipatu duzuen zerbait. Itziarrek iparralderen daturik ez dagoela esan digu, eta horrek diagnosi bat egiteko sortzen dituen arazoak, hala ere, beraiek egindako lanari esker datu asko eta oso esanguratsuak eskaini dizkigu. Naiz eta oso bestelako realitate bat bizi estatu espainola eta estatu frantsesean argi geratu da, ba, lan zenbait berdintasun daudela zaintzari dagokionez, feminizatua, prekarizatua, eta, bueno, bera ere, heziketa sexista eta patriarkalaz aritu da azken finean Agustiaren jatorria dena. Anderrek Euskal Autonomia Erkidegoko zaintza sistemaren bilakaera aritu da, zerbitzu eta prestazio nagusietan zentratu du bere aurkezpena. Sistema bateratu bat ez dagoela esan du eta horrek sortzen dituen desorekak eta desberdintasunak. Eta aipatu du nola krisi ezberdinei aurre egiteko erantzuna izaten dela zaintzako zenbait eremu publikotik pribatura pasatzea eta horrek dituen ondorioak. Eta bukatu du Sake metafora batekin, azaltzeko emakumeak beti beste lorpen batzuetara begira sakrifikatutako peoiak izaten garen. Kakurek bere partetik eskaini digu bere ikuspuntu sindikala, hasi dosaten lehen lerroan kokatu du direla zaintzalenetan COVID-krisi honetan milaka emakume, eta bueno, nolabaiteko aitortza, beraien lana nolabaiteko aitortza jaso badu ere, gero aldaketak egiterako orduan ez da ezer ere mugitu. Privatizazioaren arriskuak ere aipatu ditu, eta emakumeek sufritzen dugun arrakala eta presioa eta prekarizazioa ba, oso datu esanguratsuekin azaldu digu. Horri aurre egiteko, hitzarmenak eta zaintza sistema definitzearen beharrak, hola, oso moderinera esan da. Beraz, Euskal Herriko zaintza publikoko errealitate ezberdinak ezagutu ditugu, gaur zuen eskutik, eta bia puntu honetatik, Euskal zaintza sistema publiko komunitariorantz transizioa nola egin, eztabaidatuko dute orain, segituan izango den bai inguruan. Hori baino lehen, 15 minutuko atsedenaldia egingo dugu, eta horren ostean, 15 minutu horien ostean, Euskal zaintza sistema publiko komunitariorantz transizioa elkarrekin pentsatuz bai ingurua hasiko da. Eskerrik asko.